Egun guzieri, mila esker hain numbrean etorririk. Gela txiki egia egiten zaigu gaur, eta hori ustuz seinale ona dela gure lujaldearen zat. Hasiko dugu eguna, barkatu berantu jengatik, baina saiatu gira aulki gehiago atxamaten, bidean da. Eta horra hasiko gira Matiorekin aurkezkan tipi batekin, eta gero eguna esplikatuko dizuet. Matio? Egunon dieneri, eta ongi etorri egunean, mila esker etortzeagatik, frantsesez eta gaztelera segituko dut. Primero... Lehenik eta behin ze arrakasta. Lekua falta zaigu. Eta, herritartasunari jakinarazi beharko diogu, eleaniztasunak entusiasmo handia, jakimin handia pizten duela. Ni Mathieu Berger naiz, Europako lurralde lankidetzarako kontseilaria naiz, Akitania Berrian eta Euroeskualdean ere bai, eta gaurko lan bilera hau ESI proiektuan kokatzen da. ESI proiektua AFOMEF mendebaldeko eremu funtzionalak finantzatzen du, Poktefaren bidez. Ibilbide luzea izan du proiektu honek, Akitania Berria Euskadi Nafarroa Euroeskualderen ekimenez, duela urte batzuk, aukera izan genuen, eremu funtzional bat eratzeko, hau da, mugaz gaindiko arro bat, biztale arro bat sortu nahi zen, eta bertan mugaz gaindiko lankidetzarako estrategia bat garatu. Eta 3 ardatzen baitan garatzea erabaki dugu arro hori. Eleaniztasuna, enplegua eta mugaz gaindiko garraioa. Izan ere, 3 ardatz hoien baitan mugaz gaindiko herritartasuna sustatu egin nahi dugu. Horregatik, sartu ginen AFOMEF estrategia honen barruan eta horri esker Europako funtsak jasotzen ditugu. Baina zergatik eleaniztasuna uste dugu, eleaniztasuna bera normaltasun bat dela. Eleaniztasuna gure egunerokotasuna da, gure ohikotasuna da lurralde honentzat. Izan ere denok, dauzkagu jatorri ezberdinak eta gure familiako historia horiek eleaniztasunak markatuta daude. Nire gurasoek gaskoiera, frantsesa eta euskara hitz egiten zuten, baina normaltasuna, egunerokotasuna eleaniztasuna zen haientzat. Tamalez, hizkuntzen ikuspegi nazionalista bat ezarri da eta hark nahi izan du elebakartasuna normaltasun bihurtzea. Eta hortik aurrera Euskadi, Nafarroa eta Akitania Berria Euroeskualdeak proiektu honi ekin dio. Eta bertan, nazionalismo eta identitate linguistiko guztiak sustatu nahi izan dira Euroeskualdearen baitan zergatik. Zuek ongi baino hobeto ezagutzen duzue lurralde hau. Nik bezain beste bai behintzat, eta badakizuen egoera soziolinguistikoa ezberdina dela bidasoaren iparraldean eta hegoaldean. Eta egoera soziolinguistiko hori ez da bera baita bi alde horien lurralde osoan ere. Ez da berdina Nafarroan edo Lapurdin dagoen egoera soziolinguistikoa Gipuzkoan, Araban, Baztanen edota Erriberan ere egoera soziolinguistiko ezberdinak dauzkagu. Eta horren jakitun izan behar dugu benetan lurralde eleaniz bat sortu nahi balen badugu. Horretarako kontuan hartu behar ditugu bertako ibilbide familiar, historia familiar eta lurraldeko guztiak aukera eskaintzen baitikute eleaniztasun hori sortzeko eta sustatzeko. Zer da gertatu dakiguken txarrena? Ingelesa nagusitzea. Beraz, atsegina da, guretzat, atsegin handia da Euroeskualdearen izena, eta eskarrak eman nahi dizkiot, Magi Egiri ere, denok ezagutzen duzu dagoeneko, eskarrak eman nahi dizkiot bere energiagatik izan ere, borondate politiko handia agertzen du egunerokotasunean, eleaniztasun hori sustatzeko, eta era berean lurralde honi, eta guk maite dugun lurralde honean zuzen ere, etorkizun eleanitz bat opatzeko. Eskerrik asko, Magi. Nik hartzuko dut pilota pumpean eskartzeko ere proiektu bikain horren partaideak.
Matiak jaten du, eramaten dudan energia handia dela, baina partaideak gabe ez gintaike deus, beraz, mila esker partaidei guziai eta proiektuan sinesten eta sinetsi eta sinesten duten partaideak. Ustut, ari gerela gauza polit bat muntatzen eta hori guzia ziak gabe ez gintaike posible. Beraz, mila esker partaide ere guziai. Bihitzaz, aurkeztuko dautziet zer den ESI proiektua. Helburua da ez da luzea izatea, baizik eta justu aurkezpen orokor bat izan dezazuen, azkenean gaurko eguna delako formakuntza egun bat ESI proiektuaren barnean. Matiok aipatzen zuen bezala ESI proiektua Europar proiektu bada, FEDER funtsak dirustatua. Baditu 3 jatorri, edo 3 jatorri ematen dizkiogu, jadanik dirustatuagi izan zen Eskola Futura proiektua, gure lujaldeko eskola eleanitzak eta gure lujaldean eleaniztasuna erabiltzen duten eskola guziak, eta guk Euroeskualdetik dirustatu ditugun 215 hezkuntza eta gazteria proiektuak, azkenean haiek baitizkigute ideiak eman eta pistak eman proiektu Europar bat muntatzeko. Proiektu horren behitasuna ejango nuke da partaidetza, lortu baitugu main beraren inguruan ematea hezkuntza arduratzen diren edo hezkuntza bere gai duten instituzioak. Besteak beste beraz 3 gobernuak eta 3 gobernuen ordezkariak, beraz Jaurlaritzako hezkuntza saila, Nafarroako gobernuko hezkuntza saila, Education Nacional Bordaleko errektorearekin, le Conseil Departemental Pireno-Atlantikoak, Gipuzkoako diputazioa, unibertsitateak, Université Bordeaux-Montagne, Mondragon Unibertsitatea eta Euskal Herriko Unibertsitatea. Guretzat garrantzitsua zen sistema guziak errepresentatuak izan daitezen ere proiektu hortan, eta beraz lotu ditugu ere eskolak, beraz besteak beste sehaskako ikastolak, Euskal Herriko ikastoleetako ikastolak, ikasbi eta lagun eskola, eta guk hizkuntza ekosistema batean bakrik ikusten baitugu, garrantzitsua iduritzen zaigun ere erakunde kultural bat lotzea eta Euskal Kultur erakundea gure partaide da ere. Eta proiektu horrek baditu 4 ekintza handi, lehena da ikerketa sortzea eta ikerketa garatzea hezkuntza eleanitzen inguruan. Gure lujaldean baditugu bi ikastetxe jadanik mugaz gaindikoak direnak eta 3 eleanitzak, eta hauek dira Lajun eskola eta Arnegi Luzaideko eskola, eta ideia da ere ikerketa bat garatzea 2 modelu horien inguruan. Baina ere joatea ikusten zuen eskoletan dituzuen praktika on guziak, eta guk badakigu badirela praktika onak, guk eta gure partaidek badakigu badirela praktika onak zuen eskoletan, eta joatea ere igoarazten eta jakinarazten zein diren praktika horiek eleanistasunaren inguruan edo elebitasun edo eleirutasunaren inguruan. Baizik eta ere, sinesten dugu, guk balin baditugu aterabideak Europako beste muga batzuetan ere badirela aterabideak, beraz joatea ere ikustera zer egiten den beste mugetan. Usua ipatzen dugu ipajaldeko mugak, baina nik usu ematen dut Poloniako edo Serbiako adibidea, Serbian baituzte 14 hizkuntza gutxitu eskoletan, eta nola haiek egiten dute, eta agian haiek ere pistak ematen alko dizkigute. Beraz, lehen blokea ikerketa, bigarren blokea formakuntza egitea, gaurko ekintza gure lehen ekintza publikoa da bloke hortan. Hor helburua da bai hizkuntza formakuntzak egitea eta bai ere didaktika formakuntzak. Jakin hau lehen eguna dela, benen bigarren eguna jadanik planteatua dugula eta izanen dela uztailaren 3an Baionan. Beraz, izanen duzu informazio gehiago programari eta izlariei dagokionez, baina gomita luzatzen dauztiet jadanik. 3. blokea da baliabideak sortzea, edo baliabideak sendotzea, jakinez erakasle bakoitzak segur gira egiten dituela sekulako baliabideak, eta biskatzea ikustea nola partekatu hobeki baliabide horiek, nola ebaluatu ere, azkenean legitimitate bat ere emateko erakasleak egiten duten lan bikainaren inguruan.
eta ere sortu komunikazio baliabideak, azkenean sorbaikira ere hizkuntza bat ikusi behar dela sinesteko, eta komunikazioak ere laguntzen algaituela bide hortan. Eta azken blokea dugu mugikortasunaren blokea, eta hor ideia pixka bat jadanik existitzen dena balorean ematea. Hau da, gure lujaldean dira dispositiboak mugikortasuna sustatzeko, baina angian gaizki ezagutuak dira. Beraz, jadanik ezagutarazi existitzen diren dispositiboak. Eta ere kartografia lan bat eraman, eta oso hartzen gira, eta gure proiektukideak oso erratzen digute, nik banuen kusi bat, kusi horregan anaia okina zen zarautzen, eta bere aizpa, bere ajeba barkatu, edo aizpa behentzaigu, erakasle zen. Eta horrekin izan nuen lotura mugikortasun baten egiteko, baina kontaktua galdu zaigu eta nola egin. Ideia ez da kontaktu horiek kentzea, baizik eta lortzea kartografia lan bat, egesago izan zaizuen mugikortasunak planteatzea zuen eskoletan. Hoja oroak, gure lau blokeak, aipatzen halko dugu ere zabaltasun gehiagorekin gero nahi izan ezkero, baina ustuz garrantzitsua dena da gaurko formakuntza, eta hortako hitza utziko diot lehen blokeari, jakin dezazuen eguna 3 bloketan antolatua da. 3 bloke horiek struktura bera dute, beraz leheniko kapen teoriko bat eta gero main inguru bat. Bloke bakoitzaren bukaeran izanen dira galderak pausatzeko aukera. Eta piskat partaideekin erabaki duguna, zen joatea fokoa txipitzen, beraz lehen main ingurua izanen da nola ekosistema eleanitzak garatu eskolatik kanpo eta nola inguruneak ere laguntzen duen eleaniztasuna plantan ezartzen. Bigarren blokea izanen da Euskara ardaz duen eskola eleaniztuna, eta 3. beraz gela. Beraz, ekosistema, eskola eta gela. Eta horrekin gomitatzen ditut igotzera Jasone Zenoz Euskal Herriko Unibertsitatetik, Iñaki Arruti, Kristina Urrutia eta Sana Aire ohaltzara. Mil esker. Bueno, egunon. Benetan eskertu nahi dizuet konbidapena hemen egoteko. Eta minutu batzu bakarrik izango ditut komentatzeko eleaniztasunari buruz gauza batzu bakarrik. Badaude mila gauza gehiago, baina nik komentatu nahi dut gauza bat eta gainera agian gero lotzeko aizinaldiari buruz ez dut hitz egingo, baina agian erabil daiteke eta aukera izango dugu lotzeko. Hasteko eleaniztasuna. Eleaniztasuna nik hemen daukat Europako Batzordeko definizioa eta da gizartek, erakundek, taldek edo norbanakoek eguneroko bizitzan hizkuntza bat baino gehiagorekin aldizka aritzeko duten gaitasuna eta egoera. Honek esan nahi du, eleaniztasuna ez da izatea maila perfektoa hizkuntza guztietan, baizik eta gai izatea komunikatzeko hizkuntza desberdinetan. Hori kontuan hartu behar da. Egun da paradigma aldaketa ikerketan, eleaniztasunarekin, eta hizkuntzen isolamendu politiketatik hizkuntzen irakaskuntzan eta ebaluazioan ikuspegi holistikoagoa dago gaur egun eta hizkuntza baliabideak hartzen dira kontuan eta baita ere hizkuntza repertorio osoa hartzen da kontuan gehiago azken urtetan ikerketan. Eta horrekin lotuta hizkuntzak bereizten zituzten ikuspegi tradizionalak baliagarriak baldin baziren lehen gaur egun gehiago ikusten da eleaniztasuna abiapuntu bezala gure gizartean gaur egun. Eta ez bakarrik hizkuntza bat eta guztiz isolotuta izatea. Hori dela eta badaude proposamen teoriko desberdinak eta guk lan egiten dugu fokapen eleanitzarekin, hiztun eleanitza. Hiztun eleanitza ez dela izan behar jatorrizko hiztun perfekto bat hizkuntza desberdinetan, errepertorio osoa eta noski testuinguru soziala. Lan egiten dugu baita ere beste kontzeptu batekin,
translanguaging, zehar hizkuntza bezala, baina batzutan zaila da ING hori inglesez dagoena itzultzea. Eta hemen, badator garrantzitsua da, ze translanguaging erabiltzen da gaur egun toki askotan eta esan nahi askorekin, baina oso garrantzitsua da kontuan hartzea hizkuntza galesa hizkuntza erabiltzen den ikastetxetan duela sortu zela konzeptua. Eta Ken Williamsek erabili zuen. Eta batez ere, erabiltzen zuten hizkuntza bat galesa input izateko, zerbait azalpen bat edo horrela, eta gero inglesa zerbait hitz egiteko edo idazteko zerbait edo alderantziz. Hau da, hizkuntzak gela berean, hizkuntzak eta aldatzea. Horretaz, ez naiz asko luzatuko, baina guk lan egiten dugu pedagogical translanguaging deitzen dugu edo zehar hizkuntza pedagogikoa, eta bi hizkuntza edo gehiago integratzen dituzten estrategia didaktikoekin, teoria eta praktikan, eta ikasleak dakiena, jadanik dakiena, informazio berriarekin lotzea da garrantzitsua, eta hizkuntzari buruzko hausnarketa ere egitea. Badaude, ez naiz luzatuko honekin, badago nahi baldin baduzue YouTubeen atera zuku guztia eleaniztasunari bideoa, jartzen baduzue hori aurkitzen duzue pixkat eskolan nola egiten dugun, eta badago liburu hau inglesez eta open access da. Baina ikusi nahi dudana orain da gaitasun eleanitza. Gaitasun eleanitza orain dela urte batzu, asko, jadanik, 20 baino gehiago, oso izan da Europako referentzia markoan, garrantzitsua izan da, eta ez dagoela gaitasun elebakarren batura, soilaz osatuta, baizik eta kombinazioak, alternantziak eta horrela. Baina gero, egonda beste Europako referentzia marko bateratua, liburu osagarria, 2022, eta hor badago itzulita euskerara, ere bai, badago hizkuntza askotan, eta hor badago beste gauza asko daude, hemen mediazioa eta halako gauza asko. Baina badago konzeptu bat nahiko interesgarria, eta da ulermen eleaniztuna. Eta hemen dago adibide bat, nire ustez honetan pixka zaila da A-B bezala adibideak dira, baina ez dakit oso ondo dagoen lotura hori, hau da, mailak eta eleaniztasuna hor ulermena eleaniztunan. Baina, ideia da, gai izatea, zenbait hizkuntzetan ulertzeko eta zerbait egiteko horrekin. Baina hizkuntza desberdinetan, gero erakutsiko dizuet berehala adibide bat. Edo, baduzue beste idatziko mezu bat, zenbait hizkuntzetan, eskura dauden bertsioetatik ulertzea. Baldin bada, ulermen eleaniztuna. Hau garrantzitsua da, pentsatzeko askotan ari garela hizkuntza batekin bakarrik, baina eta hizkuntza horretan bakarrik, eta ia hizkuntza desberdinetan ulertzen den. Eta baita ere, errepertorio eleaniztunean oinarritzea. Hau da, gai da ikasleak, gai da zenbait hizkuntzetan duen errepertorio mugatua baliatu eta arazo bat azaltzeko eta laguntza, baina agian beste hizkuntzan. Oso gertu dago translanguaging eta beste ikuspegi holistiko honetatik. Baina garrantzitsua da ikustea hau hurbiltzen ari dela. Ez da bakarrik, ikusiko dugu gure eguneroko bizitzan, eskoletan, eta komentatuko dizuet orain, badaude proiektu batzu, plurilingual oral exams, esate baterako, Austrian, eta azterketak egiten direla ahoskoak, baina esate baterako galderak, hizkuntza batean,
erantzunak bestean eta halako gauzak. Gero badaude beste proiektu batzu, intercomprehension eta ebal. Baina, interesgarria da, eta hau da, ez da hainbesteko iparraldean, baina bai, hemen, hegoaldean, badagoela orain evaluación general del sistema, Espainiako ministeriotik eta INE, Instituto Nacional de Evaluación Educativatik, eta aurten, orain izango da, uda baino lehen, neurtuko da eskoletan lehen hezkuntzan, ulermen eleaniztuna eta baita ere deitzen diotena oinarri eleaniztuna. Orduan, erakutsiko izuet pixkat nola dagoen. Ze hau agian, nik uste dut honetaz, pentsatu behar dugula, nola zer egingo dugun eta euskararekin eta nola halako egoeretan. Hau da, adibide emango dizuet, item liberatua, hau da, neurtuko da lehen hezkuntzan, baina hau da bigarren hezkuntzako itema, eta da Espainiako INEtik, Instituto Nacional de Orduan, zer aurkituko dute ikasleek? Aurkituko dute cazas de brujas en Europa. Hemen ez dute euskera kontuan hartzen, edo katalana, edo galegoa, hemen bakarrik daude beste hizkuntzak, baina ideia ikusteko, eta hau da adibide bat zer ebaluatuko den laster ofizialki. Orduan, badugu testu bat, motz bat alemanez, beste bat inglesez, beste bat frantsesez. Desberdina dira, informazioa ez dago itzulita. Desberdina da, eta beste bat, irudiak erabiltzen dira, italieraz. Eta zer galdetzen da? Hemen dago gaztelaniaz galdetzen dute, baina aurkitu behar da la palabra bruja o brujas en inglés, francés, alemán e italiano. Hau da, ulermen eleaniztuna. Eta gero, beste galdera batzu. La palabra juicio, galdera batzu, baina aurkitu behar da, hizkuntza desberdinetan, hemen erantzuten da gaztelaniaz, Espainiako ministeritzatik delako. Baina hau da, desberdina. Orain arte, normalean ez dugu egin alako, beti egiten dugu hau hizkuntza batean, bakarrik, eta ez hizkuntza desberdinetan. Baina hau hori martxan jarri, ebaluaketa hau izango da uda baino lehen. Nik uste dut Aste Santua eta gero edo horrela. Baina nola izan daiteke hau euskeraz esate baterako? Esate baterako egiten badugu azalpen bat euskeraz, guk egiten duguna askotan da pedagogical translanguaging eta horrekin egiten duguna da esate baterako cognates, kognadoak erabili, begiratu ze hitzak diren, eskatu hemen emandak daude, baina eskatzen dugu, aurkitzeko ze hitzak dauden testuan eta beste hizkuntzetan zeintzu izan daitezken, segun ze hizkuntzak erabiltzen dituzten, baina hauek dira eskolan erabiltzen badituzte hauek. Ez lehen alemana eta horrekin da erabili gabe bakarrik. Eta gero, galdera batzu, edo izan daitezke esate baterako lan individuala, hemen baldin bada inglesez galdera bat, eta erantzuteko euskeraz, edo erantzuteko gaztelaniaz edo frantsesez, eta talde lana bilatu informazioa hizkuntza desberdinetan, eta gero prestatu laburpen bat euskeraz, esate baterako. Baina ari gara nolabait mugak aldatzen, gauza hauekin. Orduan, nik honekin galdetu nahi nizuen erronkak bezala, badakigu erronka asko ditugula eskolan, eleaniztasunarekin, atzerriko ikasleak eta euskera, da erronka handi bat, euskeraren erabilera, euskera akademikoa ulertzeko eta erabiltzeko gaitasuna, badugu, euskerarekin erronka asko, baina badugu baita ere orain gaitasun eleaniztuna, translanguaging, nola babestu, nola egin aurrera euskerarekin, baina
beste hizkuntzak batera edo abia puntu eleanistunetik, azten baldin bagara, eleanistasuna hor dago. Eta nola gure kontestuan hemen zer egin dezakegun gure kontestuan hemen esate baterako. Eta hori aizinaldian ere ikusiko dugu agian badaude aukera batzu, askotan ez dugu landu, beste tokitan landu da gehiago ulermeneko gaitasun eleanistuna. Eta agian aukerak daude baita ere horretarako. Mila gauza asko gehiago daude komentatzeko, baina hau jarri nahi nuen pixka bat nahiko berria delako gure artean parte hau ebaluatzea da berria dena, eta ez dakit komentatzeko edo ikusteko zer izan daiteken. Mila esker. Bai? Orain bai? Bai. Gaia jarraitzen dugu, nik komentatu dudana, agian erabil daiteke baita ere. Aizinaldia, kultura, kirola, nola eragiten diote hezkuntza eleanistasunari. Eta eskatuko dizuet, zuek zuen burua orkestea, esanez, izena, nongoak zarete, eta non lan egiten duzue, eta pixka bat zertan. Egunon. Ni Iñaki Arruti naiz, Lasartearra naiz, Lasarte Oriatarra naiz. Urte mordo bat, zarra naiz. Urte mordo bat bertako udalean aritu naiz lanean, eta Damazkita azken 4 urteak Gipuzkoako Foru Aldundian, hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzan, zerbitzu buru. Egunon, ni Kristina naiz, Leitzakoa naiz, Naparra, eta Nafarroako euskara zerbitzuetan ari naiz lanen azkeneko urtetan. Leitza Goizu eta Areso Arano inguruan ibili naiz orain arte, eta oraintxe aldaketa berrian Malerrekara aldatu berri naiz, Malerrekako euskara zerbitzuan ari naiz. Teknikaria, baina gaur heldu naiz, Era Nafarroa proiektu honen inguruan kudeatzen duen lantalde horren ordezkari gisa. Beraz, proiektu zehatz hori buruz ariko naiz gaur. Egunon, bai, nixan aire naiz, Urepeldaga, Baxena Fartaga. Gaur egun plazara kolektiboan lan egiten dut, hortaz gehiago jakin nahi baduzue plazara.eus webgunera gomitatzen zaituztet. 14 urtez lan egin dut Seaskan eta ikastolen elkartean euskara teknikari gisa, eta gaur egun gehiago soziolinguistikan formatzaile, eta hizkuntza lankidetzan ere karguduna plazaran. Mila esker. Hemen hitz egingo dugu kultur aizinaldietaz, eta honekin esan nahi dut udalekua, kultur jarduerak, tokiko ekosistemak, sormen espazioak, eta galdetu nahi dizuet, ia zein puntaraino uste duzue kultur aizinaldiak eragin zuzena dutela euskara ardatz duen hezkuntza eleanistunaren arrakastan. Hasiko gara, Iñaki. Hau da, bertso saioetan lehenengoa tokatze zaionak nolatan ez duen lehenengo izan nahi, ez? Goizean goiz erantzuten hasteko galdera onditsua, ez? Labur eta idea nagusi bezala, nik uste dut
kultur osagaiak dazkan aixialdiaz, gero igual zabalduko deu, nik askotan aixialdi edo eskologuz kanpoko jardueren eremu guzti hori, 16 urtez azpiko aurretan erabeen esparru hortan, bereizten eta askotan bi eremutan. Bata da, Maialenen, bertsozalea naizelaia, ez dizut esango, Maialenen bertso famatu hori erabiliz euskeratik eta euskeraz horretan, uste galdera hau datorrela euskeratik sortzen dian aixialdi jarduera horietaz, eta nik uste garrantzi izugarria dutela, batez ere hizkuntzari ematen diotelako, hizkuntza ulertzerak orduan, ezaguna da ez, alde batetik hizkuntza guztiek badukate alako balio instrumental bat ez, komunikaziorako balio dute, tresna bat dira, eta hori, batzuk esate dute prestigioen araberako zea daukatela, ez da, erabilgarritasuna. Nei behin erakutsi ziaten hizkuntzen prestigioa engainatzen duen hitz badala, eta normalean prestigioa esan nahi duna da, ze funtzio sozialetarako balio duen hori dela, erabilgarritasun hori ematen diona, ez da hizkuntzaren barne ezaugarri bat, frantsesak bereziko ezaugarri bat dulako, edo inglesak edo ez da funtzio sozial asko jan dituztelako eta horren ondorioz sortzen duen balio instrumental jasoago hori, ez da. Orduan, hori hizkuntza guztia daukate, gradu batean edo bestean, eta nik uste eta aixialdi horrek, euskeratik pentsatutako aixialdi horrek ematen diola hizkuntzari beste balio bat. Da balio kultural bat, hizkuntzak ez soilik tresna bezala ulertzeko elikadura, osagai bat, eta hori ja ez da balio instrumental bat bakarrik. Horrek ematen du identitate balio bat, eta identitate balio hori ja ez dago norberaren planoan bakarrik kokatzen da, osagai bat ez da, plano kolektibora, komunitariora pasatzen da, eta hori gakoa da hizkuntza guztientzat. Egoera normalizatutan dauden hizkuntzen hiztunak askotan ez dira horren kontziente, eta gu alrebez, egoera gutxia autuan dagoen hizkuntza baten hiztunak gea horren oso kontziente, are gehiago uste izan dela osagai nagusia ona ekarri batuna, zen beste lesbian hemen egongo, eta hemendik aurrea ere egoera gutxiagotu horretatik ateratzeko klabe bada, ez? Beste gauza bada, ontaz asko hitzein leke, baina beste gauza bada hori nola jasotzen dugun. Jaso daiteke eduki hori, hizkuntzaren elikadura kultural hori modu akademiko batean, eta ondo, eta horre estiloak sartzen dira, eta bakoitzaren preferentziak eta bar, baina gero aixialdiari lotuta normalean, eta dizuek askoz hobeto dakizue gu baino, ikasitakoak baino bizitakoak askoz gehiago balio dula jabetzeko, zerbait azpimarratzearen bizi egiten dezula, aixialdian. Bigarrena izan liteke jolasaren bidez egiten dela, eta jolasaren bidez ikasten dan edo jabetzen zean horrek beste indar badakala. Hirugarrena da, umetan egiten dela, eta umetan jaso ditugun gauza horiek segurenik guretzako dazkau bizitza guztian. Eta laugarrena da, hizkuntzari atxikitze zaio, esan duten balore hori, ez da. Nik hor gutziko nuke. Kristina, zer esaten? Bueno, aipatu den bezala, era Nafarroatik heldunez, beraz ikuspuntu hortatik, toki horretatik hariko naiz, eranafarroa.eus webgune bat da, Euskara Zerbitzuek sortu ginun, Nafarroako toki entitatako Euskara Zerbitzuek sortutako webgune bat, oin 9 urte sortu zen, webgunearekin batera sare sozialak ere baditugu, eta bereziki sortu zen Euskaraz ikasten nahi den ikasle horien gurasoentzat. Bidelagun, seme-alaben ikasketa prozesun bidelagun izateko, baliabide batzuk eskaintzeko, aholku batzuk emateko, guraso horiek euskaldun izan edo ez izan. Edo familian bitik bakarra izan euskaldun da bestea ez. Edo, gero eta egoera gehiago ditugu migrazio kontua dela eta gure herrietara iritsi dien familia horientzat, euskara ez duten eta gaztelania ere ez duten familia horientzat, bidelagun izan zedin sortu zen eranafarroa.eus.
12 urte bitarteko aurrentzako zuzendua da. Beraz, galderari erantzunez arrakastatsu ote den, era Nafarroatik bai, zutabe nagusietako bat izan delako familiei laguntza hori emateak imatera, aisialdiaren garrantzia azpimarratzea. Familia horiei euskarazko aisialdian, izan kultur, zein kirol, aisialdian aritzearen zinez beharrezkoa dela, neskamotiko horiek aisialdian izen ematea, parte hartzea. Iñakik esan ditun lau ezaugarri horiekin bat eginez, espazioak eskaini behar dizkiogu euskaraz aritzeko. Nafarroa aitz zabala da, nik esan dizuela hitzatik heldu naizela, eta urtetan hor lan egin dut, beraz, heldu naiz arnasgune batetik, euskaraz bizi gaitezken eta egunerokoan euskaraz ari gaitezken toki batetik, neskamotikoak euskaraz aitzen dira ikastetxean kanpoan eta dena delakoan, baina Nafarroan hitz honetan, Iruñerrian edo zesanik ez dutera nota fallan, ez da aukera hori, beraz, neskamotikoei eman behar dizkigu espazioak euskaraz aritzeko. Lagun artean aritzen denean, gustora aritzen direnean, errexago barneratzen baita. Eskolan ikasietakoa eta akademikoaz gain, kanpoan, egoera beste erregistro bat ikasten dute, beste hizkuntza informalago bat jasotzen dute, errexago barneratzen da, motivatuago egon ditezke, beraz, aisialdiak garrantzia handia du zentzu horretan guretzako, euskaraz bizi ahal izateko eta hiztun oso izateko, ikastetxetik kanpo eskolak ez baitu dena inen, hori behin baino gehiagotan esan digute, beraz, familiek ere badute zer egina bide honetan, eta horretarako, bide lagun horretan izan nahi du, bide horretan izan nahi du bide lagun era Nafarroak. Mila esker, Kristina eta Xan. Bai, nik egan ezake aurrek, gazteek euskara beren kabuz erabiltzea, hori dela euskalgintzaren ametsa. Uste dut komunitate hau antolatu zela adibidez ikastolak sortzean, horretarako uraren zikloa bada gauza bat ikasteko eta emateko ere euskaraz, baina gaur egun uste dut gure ametsa oraindik ere badela gazte belaunaldiak haien kabuz informalki euskaraz egitea. Eta ahue bezalako ikerketa batek frogatu du, zein garrantzitsua den kultura aisialdiaren ekarpena horretan. Beraz badakigu zer egin. Ikerketa horrek erraten digu eskola edo ikastola baten inguruan antolatu behar ditugula kultur aisialdiak euskaraz, eta horrek ez duela eragingo haien eleaniztasunean, sendotuko duela baizik, euskara sendotzen balima duzu, beste hizkuntzentzat ez duzu beldurrik edukitzerik. Eta artetik erraiteko ere, eskolarki porrotean den aur batek euskara bakarrik eskolari lotzen balin badio, eskertuko du euskara ere beste espazioetan, beste eremuetan, beste arloetan harrapatzea. Kultura aisialdiak ere hori ekartzen aldu, gozamen bat alde horretatik eta atxikimendu bat hizkuntza hori, naizta eskolarki porrotean izan. Atzoko horrika pasatu da Baionatik, sekulako euforia zegoen, argi-argia. Uste dut importanta dela ere aurrek helduak hain euforiko ikustea euskararen inguruan. Eta guri dakiula ere euforia hori baliatzea delako antolaketa hori obratzeko gaur. Oso joera jajera simbolikoa dugu, eta hori ez dugu galdu behar, gure indar gune bat da. Simbolikotik pragmatikora egiteko jauzia ere hor dugu, eta baliabideak lortu eskola ikastolaren inguruan kultura aisialdia euskaraz antolatzeko. Hori bai, eta horrekin bukatuko dut, funtzioak zehaztuz, kultura eta aisialdiaren artean, nik ez ditut berdin kokatzen, ez diet funtzio bera ematen. Aisiak gehiago ekartzen du hizkuntzaren normalizazioa, gauza juntena egin dezakezu euskaraz,
baloi batean jo, edo pilota batean jo, edo dena delakoa. Hori da gaurko gizartean prestigioa daukan gauza bat, bitxia izan daiteke, baina hala da. Eta gaur egun ere ikusita neskek ze toki hartzen duten kirolean eta abar, bada ere izan daiteke estrategia feminista bat, emazteen tokia normalizatzeko gizarte honetan. Hortik ere badugu inspiratzeko, kirolak zer ekartzen alduen Euskaldunon normalizazioan gizarte honetan. Eta kulturanik gehiago normalizazioan baino unibertsaltasun batean kokatuko nuke. Kulturak eta bereziki erri kulturak kulturanik ez dut ulertzen lehen gauza bezala kontsumitzen den gauza bat, baina gehiago erri kulturan hizkuntza komunitatean bizitzen eta biziarazten dugun hori dantzaren inguruan, ilauterien inguruan, kantuaren inguruan, bertsoaren inguruan. Horrek badu balio berezi bat, Iñakik ere komentatu du, lehen komunitate bati lotzen gaitu, kidetzen gaitu komunitate bati, eta kokatzen gaitu munduan. Hizkuntza komunitate baten kide balin bagara ere, egesten du munduan kokatzen kolektiboki. Orain galdera bat daukat berriro Iñakirentzat. Gazten hizkuntza eta jarrerak ez dira ikusten dugun bezala, ez dira bakarrik hezkuntzaren bidez eraldatzen. Eta badago esate baterako, eta Xanek ere esan duen bezala, kirolaren praktika, esparru ezin hobea da hizkuntza ohituretan eragiteko. Eta galdera da, zer bide egitasmo ekimen proposatzen duzu eskolaz kanpoko jardueren eremua hizkuntza indar berritzeko giltzarria izan dadin? Bueno, a ber, lehendabizikoa gelatik kanpo gabiltza, ez? Gero jetxiko zate eskolara eta gelara eta ez dut aprobetxatu nahi aukera. Kanpoan gauza asko egin behar dira, eta aleginak egiten nahi gara, uste asko zaundiagoak egin behar diala, baina gela barruan hizkuntzaren tratamenduaren inguruan ere beti ateatzen zait gai hori, eta uste gurea bezalako egoera gutxituan daun hizkuntza baten inguruan berpentsatzeko lana egin beharra dagoela, bereziki didaktika eta kontu hietan ardura daskatzuenak. Zuek ez dakazue sensazioa, adibidez, beti botatzeta hau, baina paradigmatikoen egiten zait, bigarren hezkuntzan euskera asignatura jaso dugunean guk ikastolan deitza denion zuhaitzak. Zuhaitzak iten pasaren dula, eta 16. mendeko apaizen literatura ikasten ere bai. Karikaturizatzen nahi naiz pixkate, nahi eta uste dut hizkuntzaren ikuspegi korpusianoa egia daukagula eta ezinbestekoa zaigula hizkuntzaren aldagai kultural, universal, nahi bazuek kultura soziolinguistiko bat elikatuko dun zerbaitetarantz joatea. Bestela hizkuntzaren ikuspegi askozaz instrumental, pragmatikoago hori ematen ari gea eta horrek balio du gauza batzutako, baina beste batzutako ez. Eta gure egoeran premiazkoa. Parentesi iztetzen ez duna bontatzen esan gabe uste. Bigarrena da, eta baita ere puntua dutako izuet, eleaniztasun hitzak beldur puntu bat ematen nahi. Hemen katedratikoa ondoan eukita, baina datorren astean 60 urte beteko jut, eta oantxe esan berkoet, ez badetoen. Ni baukat beste lagun bertsolari bate bai, eta arek esatezin, Iñaki, eleaniztuna, alegia lortu nahi duen pertsona hori, inork ez du elebakarri izan nahi, eta inork ez du bidatzen euskaldun elebakarrik bidatzea, arriskurik ez dakau. Orduan, eleaniztuna, hitz joko bada, eleaniztuna hola dena batea jartzen badeu, eta ui, ze polita ez, eleaniztuna. Nik uste guk behar deuna dela elean hitz duna.
berriro. Gauza bada, elean iztuna, dena batea esan da. Eta beste gauza bada, elean, singularra, hitz duna. Eta bera, Xanuek esan dunaren antzekoa, alegia, egoera gutxituan dagoen hizkuntza batek behar ditu hizkuntza horretan arituko dian, normal arituko dian hizkuntzak eta gaina hiztunak barkatu eta beste hizkuntza batzu dakizkitenak beste funtzio sozial batzutara batzuekin ahalik eta ondoen manejatzeko. Pixka diferentea da, ezta? Nik utzi nahi nun hemen urrengo saioetara. Eta orain galderari erantzunez, referentzi bat emango dizuet, tokatu intzaidalako, igual ezautuko dizu gehienok, nolatan Euskaltzaindiak gogoetagune bat jarri duen martxan, Jon Sarasuaren zuzendaritzapean, eta da orain 50 urteetako lan guzti honen ondorioz iritsi gean, zerran bidegurutze, rotonda, inpas, edo danalako horretatik, ahalik eta biderik egokiena hartzeko hausnarketa toki bat, zeinaren, berak egina dauka ponentzi orokorra eta egiten du irakurketa orokor bat eta proposamen orokor bat aurrera begira, baina gero aigea arlokako lanketak egiten. Administraziorako bat, arlo sozioekonomikorako bestea, hezkuntzarako beste bat, eta tartean beste bat, nahi tokatu zitzaidana, aizia eta hezkuntza ez formalaren inguruko. Orduan, kontatu nahi dizuedana, indiazun galderaren inguruan da, hortikan, sakondu nahi dunak zintzilikatuta dago ponentzia, beraz horri irakurtzea du lasaiago, eta egiten diazun galderari zehatzago erantzun da, ni ez nator egitasmo konkretu batekin. Nik usteet, sensazioa dakat, baina urteekin lotuta dago, gure buruak errepikatzen entzuten nahi naizela askotan, baina jende gazte pila bat ere ikuste dut, eta tokatu itea errepikatzea. Uste ez dela, egitasmotxon bat topatzen deun bat gurera ekartzeko. Uste ez dela hori planteamentua. Uste printzipioa jarri behar ditugula hobeto, eskolak bakarrik ezin dula, badakigu, eskolan dakazu askoz hobeto egiteko lan pila bat, baina eskolak bakarrik ezin dula aspaldi dakigu. Lehengo batean grafiko historikoitako bada, Mikel Zalbide eta konpainiak eskola iztun bila azterketa eta liburu egin zutenean, aztertu zuten ume batek urte osoko esna orduetatik ze matordu pasatzen zituen gelan. Batz ezate? Bai. Enoko 15 ustete. B ereduan, beraz, suposatzen zen denak euskeraz pasatzen zitula, B eredukoek 8% eta A eredukoek 3%, ez? Horren zertaz hitz egiten egia. Alegia, hizkuntza batek, egoera gutxi, denek, baina egoera gutxiagotuan daun hizkuntza batek ezinbestekoa du nahikotasun funtzionala deitzen dara. Hau, sakondu nahi dunantzako, Albert Bastardas, soziolinguista katelana, eta liburua da Kapa una sostenibilitat linguistika, alegia eleaniztasuna jasangarri egiteko behar ditugun baldintzen artean, bata da ezinbestekoa dela nahikotasun funtzionala. Zesan nahi du horrek? Gizarte horretako funtzio esanguratsu multzo bat zeinetan hizkuntza horretan egitea ezinbestekoa izango da. Testu, Jesus, zer radikala, ez? Ez, baina eske hori da gutxi gehiago normal dauden hizkuntzek daukatena. Gu zer euskera gehalako zoze berezia behar dugu, behar dugu nahikotasun funtzional hori. Eta hor, nik uste sartzen dela isialdea. Zeatik, gertueneko funtzioak dialako egitea ezinbestekoa ditugunak. Eta hizkuntzarentzako baliodun horrek, baliodu berdin hiztunarentzako. Alegia, hiztuna alik eta eleanitzena eta alik eta osatuena sortzea nahi balin badeu, eskolarekin bakarrik ezin dugu. Behar du hiztunak nahikotasun funtzional bat. Eta nahikotasun funtzional hori bere realitateko sozializazio eremuek ematen dute. Zein dira aur baten sozializazio eremuak? Familia izango da horrena, gero eskola, gero? Igual eskola guzkanpoko jarduerak, zer gehiago, pantaleak, gero lagunak eta gero nahi duzuna. Hoi bale madia bere funtzioak ziurtatuta dakaun bakarra eta
guztien kasuan EAen bakarrik, Nafarroan eta iparraldean ez, da eskolarena. Eskolak ehuneko 14 gehienez, eta gero ja sartzen geha gelan alegia entzun iteuten produzitu, hori aparte utzita, eremu horiek banatu ditzezke bere izaerangatik pixka bat. Alegia, familia eta lagunak eremu pribatua dira. Bat ematek esango, importantena da pantallak. Seguru ez daude, hemen norbait pantallak euskaraz. Ja, baina pantallak nun erabakitzen dira. Zeinek erabakitzaitu? Igual Kalifornian. Pantallak eta beste eremu batzuk merkatuaren eremuak dira. Eta gero dakau eskola eta eskologuz kanpoko jarduerena. Eta horiek eremu publikoak dira. Eta nik uste lehentasun erabatekoa jarri behar dela erakunde publikoek. Hor nahi bazu esartzen geha eskola sareak ere bai. Antolatzen, zuzenean antolatzen, edo antolatzen laguntzen dituzten eskologuz kanpoko jarduera horiek, ulermena universalizatuta dauden eremutan, eta hori da EAren kasuan, 16 urtez azpiko aurretan erabe guztiek dakite euskeraz ulertzen, edo ulertzen dute euskeraz. Beraz, nik uste eremu hori arnasgune soziofuntzional bihurtu beharko genukela EAen. Arnasguneak lotzen ditugu geografikoekin bakarrik, ez? UEMako herri horiek. Zer da arnasgune bat? Arnasgune bat da euskera nagusi duen eremu bat, ez? Normalean geografiarekin lotzen duena. Nik uste lotu behar deula eremu soziofuntzionalekin. Osea, gu ez gehatea, guzatik geha euskaldunak. Euki ditugulako nahikoa arnasgune soziofuntzional. Batzuk familia, denok ez, gero eskola, gero isialdia, edo lana, edo danalakoa, eta horrik eman digu hori ez. Nik uste EAen jauzi bat plantatu behar da, eta hori da gogoetaguneko hitz nagusitako bat, jauzi bat plantatu behar da, eta ez da egitasmo bat martxan jartzea, baizik eta jo behar dugu, eskolorduz kanpok 16 urtez, edo hezkuntza derrigorrezkoa da, adintarte horretan, aisialdia, eskolorduz kanpoko jarduerak, arnasgune soziofuntzional bihurtzera. Horredazka gero beste gauza pila bat egiteko. Eta ulermena universalizatuta ez da hona ere mutan, dala Nafarroko zati haundina eta iparraldeko gehiena uste dut, beste arazo batzu dazkau, baina horietan nik uste askozaz lehentasunezkoagoa dela euskarazko lerroak gehitzea, gehi aisialdi gune, espazio berezitu horiek sortzea. Nik bi logika, bi estrategia horiek ikusten. Ikusiko dugu, Kristina, era Nafarroa, da zure. Eta euskeraz ikasten duten ikasleen gurasoen erreferenteak zarete. Bueno, batzuen erreferenteak. Eta zein dira familiaren esparruan gaur egun aurkitzen dituzuen kultur transmisioaren jardueren behar izan nagusienak. Hau da, kirolan edo kultura, denbora librea, eskolan ze beharrak dauden behar izan nagusienak zeintzu diren zure ikuspuntutik. Edo zuen ikuspuntutik. Bueno, referente izan egin nuke. Bide horretan hasi ginen, gurasoentzako, ez dut uste askoen garinikoen di, baina, bederatzi urte daramagu, nahi ginuke iritsi. Hala ere, bai, hasieran aipatu dut, familiak diela guretzako, familia zuzeuntako webgunea dela, beraz, funtsezkoa da familiaren rola. Etxetik hasten baita, kultura, hizkuntzaren transmisio horretan baita kulturarena ere, etxetik hasten da, beraz, izan euskaldunak edo ez, horre garrantzia handia da, baina dienek badute ja bide bat egina eta badute batzutan inkonstienteki akaso, baina euskara hori badute eta batzutan arnasgunetan bizi diren horiek errezago dutelako, baina beste kasu batzutan ez dago eta eman bartzaizke aukera horiek edo, eta era Nafarroa sortu zeren hori zen asmoetako bat. Guraso hori eskaintzea baliabideak kulturatik askotan, ze familiak ere asko egin dezakete etxetik. Eta importantea da, seme alabei baliabide horiek eskaintzea, eskura jartzea.
ipuinak, musika, marrazki bizidunak, zinea euskeraz eskaini. Baliabide horiek badaude, era Nafarroan webgunean egin ginuna zen, baliabide horiek bildu eta eskura jarri, errez aldera. Guretzako funtsezkoa da baliabideen atala, 8 atal eta 7 ataletan sailkatua dugu, hor eskaintzen dira esan bezala ipuinak, literaturari eskainia, musikari, zinea eta pelikulei eta, baina badago beste atal garrantzitsua, eskolaz kanpokoak, noski, hor atal hori oso osatuta dugu eskolaz kanpo zer eskaini daiteken, eta badago beste atal berezi bat gurasontzako aholkuak. Eta eskaintzen digun aholku horietan bada aurra jaiotzen denetik, ongi etorri, izena duen esku horri bat bada eta informazioa bada, umea iritsi den momentutik nola jokatu. Eskolan sartzen den momentua beste klabe bat, 3 urteko umeak dituztenekin, eta gero eskolak eta familia norabide berean, 3 urteekin eskolan sartzen direnean. Eta hurrengoa badugu beste bat, eskolaz kanpokoen inguruan. Eta orain sortu dugu beste bat, haurdunaldi garaian. Izan ere, importantea da, hizkuntza ohitura horiek aurrez zehaztea. Aurre iritsi baino lehen zehaztea. Etxe horretan euskararik ez bada, edo bietatik batek balin badu, nola jokatu hizkuntzarekin. Horrek ere asko eraginen baitu hizkuntza ohitura horietan. Eta aldez aurretik hartutako erabaki kontziente horiek eta adostutakoak importanteak izaten dira. Eta azpiatal hori sortu berria dugu, eta pozik gaude horrekin ere, 0-12 urte bitartekoen gurasoak lotu nahi ditugulako, eta guraso izan aurretik hizkuntzarena bideratzea importantea da. Beraz, baliabidek eskaintzea guretzat ezinbestekoa da, eredu praktiko batzuk ere ematea, beste guraso batzuen bizipenak edo lekukoak jasotzea eta eskaintzea, bakarrik ez daudela sentitzea, eta ikuste beste batzuk ere indutela bere bidea, kanpotik etorri hizkuntzaren berri izan gabe ere, eta etorri diren tokian D eredua dute, beraz euskara sartuko da, etxean ez duten momentuan. Horieri, guraso edo familia hori erakustea, beste batzuek indutela bidea, eta bakarrik ez daudela partekatzea haien esperientziak. Jarrerak eta balioak lantzea, hori etxetik lantzea importantea da, eta hori da, atxikimendua eta motivazioa. Hori seme-alabei erakustea ere oso importantea da. Txikitatik jakin dezaten edo ikus dezaten, ez jakin arren, nahi dutela, euskaraz ikastea nahi dutela, eta eramanen dituztela bestelako emanaldietara, euskarazko emanaldietara, eskolaz kanpora esan duen bezala, sozializatze hortan, beste eremu batean ibiliko dira, eta nortasun eraikitzeko bizipen berriak positiboki gustuko tokian bizitakoak gehiago balio duelako, eta bide horretan, horiek bai, gidaritza ideiak eman webgunearen asmoa horixe baita ondoan izan, motivazio importantea dela baita erakutsi eta eskura eman jarri, ahalik eta baliabide gehien neskamotik horiek iztun oso izan daitezen, eskolatik jaso dutena gerora kanpoan ere praktikatzeko bidea izan dezaten euskaraz. Mila esker, Kristina. Eta, zu ikasgelaz kanpoko euskararen erabileran eta gurasoen sensibilizazioan aritua zara. Eta nik galdetu nahi dizut, ia nola sortu kultura aizinaldian euskaraz aritzeko baldintzak. Baldintza horiek nola sortu zure ikuspuntutik? Hori da galdera potoloa. Irakasle eta hezitzaileek egunero augean daukatena, nola sortu baldintzak. Nik ganezake baldintzak pedagogia jakin bati lotuak direla. Pedagogia zedarritu bat, esplizituki formulatua den pedagogia bat behar dugula lehenik. Horrekin egan nahi dut, agian hasi behar dugula ere gure ametsa partekatzen ikasleekin, aurrekin, gazteekin. Simplea edo inozoa dirudi, baina aurrei gaztei erratea formulatzea esplizituki, betu ikastolak edo D eredua sortu genuen amets horrekin. Eta zu amets horren parte
izatea nahi dugu. Ea ze jajera sustatzen den hortik. Eta ez behin ejanda bakarrik, baizik eta ziklo desberdinetan ere ari gorria izan dadila amets hori. Badakit gero nera bezaroan eta ez dela simple. Helduon ametsei eustea, baina hala ere gonbidapena luzatzeak beti merezi du. Eta zedarrituak eremu bakoitzaren funtzio nagusiak zedarrituta, osagarritasunean. Eta hor badugu bataila ideologiko bat. Garaian itziarrek eta hainbat pertsonek bidean eman zuten murgiltzea, immertsioa, etzela submertsioa. Eta hori izan zen bidean irabazi genuen lehen bataila ideologikoa. Aurrak ez ditugula urpean atxigitzen, baizik eta hor garela igerika erakusteko. Bakotxak bere realitatetik, bakotxak bere einean, hor gira gu igerika erakusteko. Eta orain dugun iparaldean behintzat beste bataila ideologikoa da murgiltzea nun hasten eta bereziki nun bukatzen den. Eta ni personalki oso kezkatuta bizitzen dut jakitean edo entzutean batzuk erraten murgiltzea klasean gelditzen dela. Klasean gelditzen balin bada ez gira sekula joanen sozializazio prozesu batetara kultura isialdiaren garrantzia ez dugu sekula aipatuko eta geratuko gara soilik esparru akademikoan eta ez ginen horretarako abiatu duela 60 bat urte. Beraz, hor badugu bataila ideologiko bat irabazteko murgiltzea badela ere gelaz kanpoko eremua eta eskola edo ikastolaz kanpoko eremuan ere murgiltze espazioak edo arnasgune soziofuntzionalak ere kultura isialdian importantak direla. Hortik guk garaian, sehaskan, ikastolen elkartean lan bat ereman ginuen ikastoletan, baina gelaz kanpoko eremuetan, erakusteko ere zerk ekartzen zuen, ze ereduk ekartzen zuen aurrak horien artean gehiago euskaraz arituko ziren edo ez. Noski kenduta oraindik baigorri edo azkarate edo ostibarre bezalako eremuak baditugu nahiko euskaldunak inguruan eta ez da ofizio bera izaten ikastola hortan irakasle edo ezitzaile izatea edo angelu edo miarritze batean, ez da ofizio bera. Hori erakasleek berek ere hala erraten dute. Baina guk nahi ginuen erakutsi antolaketa batek, eredu batek posible egiten zuela angelu batean ere euskararen erabilera areagotzea. Aurren artean espontaneoki eta informalki. Horretarako behar duzu lehenik kontzientzia murgiltze eredua osotasun bat dela, ez dela klasean bakarrik gelditzen, eta kanpoko espazioak ere baduela bere funtzioa, bere garrantzia, eta hor jokatzen dela inklusioa. Inklusioa jokatzen da kanpoko espazioan, jolastokian jokatzen da aurren arteko inklusioa. Edo zein izanik haien jatorria, txikiak ere inkluitzen ditugu, eta generoan ere badu horrek bere garrantzia. Neskek ere jolasteko espazioa ukan dezaten. Beraz, ikusten duzu zenbat gauza jokatzen den eta hizkuntza aldetik ere hainbat gauza jokatzen da hor. Eta aztertu genituen ere obiektuak, jolasteko obiektuak eta konturatu gira obiektuak badutela mediazio funtzio bat. Eta baloi batek edo zapi batek ez duela mediazio berdina sortzen. Hizkuntza ikuspegitik ere ez, baloi bat, futbol baloi bat oso sozializatuta dago erdaraz, mediatizatua da erdaraz, eta baloi bat ikastola batean sartzeak ere erdara ekartzen du berekin, gehi beste balio batzuk, balore batzuk, bere bazterketarekin, beraz konturatu ginen ere, baloiak ere behar genituela kudeatu jolastokietan,
ez beti presente egin, baina agian zapi edo uztaiak edo bestelako obiektu batzuk ere sartu, nahasketa gehiago sortzeko eta sormen gehiago sortzeko, eta euskaraz deskubritzen duzun hori gero errepikatzen duzu euskaraz, bai? Horako ariketak egin genituen. Eta aurrak haien artean gehiago elkarrikintzan zirelarik, ere, handienak txikienen ardura dun, adibidez, bai? Beste hageman bat sortzen da aurren artean, eta hageman hori euskaraz sortzen balin bada, euskararen erabilpena areagotzen du horrek, bai? Aurrak elkarrikintzan, haien eineko arduratxoak emanez, bai? Eta haiek ere parte eginaraziz ikastolako bizitza horretan, bai? Horrek denak egiten du, gure ustez, gero, ikerle batzuek bali madute hor denbora bizka bat, edo ez bali madakite zer ikertu, hor bada zerbait ikertzeko. Ikusteko, guk bidean eman genuen hori zeinetaraino frogatzen aldugun. Kontutan hartuz ere, geroztik, badela kontzientzia hartze bat ahozko hizkuntzaren inguruan. Ahozko hizkuntzak duen garrantzia baitezpadakoa da. Bereziki egoera komunikatibo konkretuekin lotua denean, eta hor da bilakatzen ikasgela barruko eta kanpoko espazioen arteko osagarritasuna baliagarri, berezi, baitezpadako, hor baitute aplikatuko, hor baitute transferituko, gisa hartara antolatzen bali madugu euskara. Transfera antolatzen den gauza bat da, beste hizkuntzekin zubiak eginez noski, eta hor, orain sehaskan bereziki, dabiltza hizkuntza progresio bat finkatzen, mailakatua, ebaluatua, eta uste dut hortik bizkarrezur bat eraikitzen ari dela. Eta hori badela baitezpadako urratsa, bizkarrezurra, gero bizkarrezurra ikus daiteke ere eskeleto soil bezala, ez da biziki erakargarri hori, eta horregatik ere eskeleto horrek behar du gorputz bat. Eta gorputz hori emanen dio kanpoko eremuak, euskaraz jolastuz, baina gorputz hori emango dio ere literaturak. Literaturak, kulturak, gorputz bat emanen dio bizkarrezur hori. Eta hori guztia mugimenduan emateko, lehen aipatu bezala, soziolinguistikak ere izanen du bere garrantzia. Adin batetik goiti, euskaraz gutiago ari diren adin hortan preseski, gogoetarako, arrazoi biderako gaitasun gehiago dute ikasleek, eta hor soziolinguistika oinarri batzuk ukaiteak lagunduko die haien realitatea hobeki identifikatzen, jatorri desberdinak ere hobeki ulertzen, hobeki kokatzen, hobeki errespetatzen haien artean, akzentu desberdinak, euskalki desberdinak, baina hau dela euskara. Eta euskaldunon komunitatea osatua dela jatorri, lagu, azal, kolore, erligio, genero desberdintasun batean, eta hori dela ere aberastasun bat, eta ez, ikasle guztiek ez dute lehen hizkuntza bezala izanen euskara, baina bederen gai balin badira lehen hizkuntza duten horiekin erabiltzeko, izango da hori urrats handia, hortako marko bat definitu behar da, eta bidean da beraz, goazen aitzina. Mil esker, Jean. Orain badugu denbora pixkat, galderak, zuen hitza izateko. Nahi duena, galdetu nahi duena, edo zerbait. Esan? Bai, hor, mikrofona beharko du. Hor dago.
Bai, nire galdera da Iñakirentzako. Komentatu duzu pantaiak merkatuaren logikan daudela, ez? Eta begiratu behar diogula gehiago erakunde publikoek egiten dutenari. Nire galdera da, Euskal Telebista dugu, eta Euskal Telebistan gertatzen dena, adibidez, hizkuntzak bereizita daude, eta ETB2 da kanal potentena, eta justu horretan Euskararen presentzia izkutatu egiten da, behin eta berriro, ez? Askotan ikusi dugu nola Euskaldun eta Euskaldun naturalak daudenean behartuta daude, kanal horretan daudelako gaztelaniaz, edo agian frantsesez hitz egitera, gehien bat gaztelaniaz. Nola ikusten duzu fenomen hori? Bai, galdera hau erresa da erantzuten. Gaizki ikuste dut. Gaizki ikuste dut. Gertatzen dena da, nahita azpimarratu dut gauza bat, alegia. Ez dut dudetan jarriko ETB batek, adibidez gure adineko guztiongan eukidun eragina gu hiztun bezala osatzeko orduan. Bistakoa da. Gaur egun telebistak oroar, seguruenik, eta ETB batek edo bik gure seme-alaben edo adin hortako aurren inguruan dakaten errealidadearen zati seguruenik txikiago bat osatzen dute, baina horrek ez du kentzen, nik neuk bota deten logikatikan, gaur egun berezikiaen aur guztik ulertzen dutelako euskeraz, baina ikusten dan toki guztietarako ere, agian mesedegarriago ere izango litzakela, hizkuntza politika lerratu beharko litzake horrera ere bai, eta umeentzako dan guztia defektuz beharko luke euskeraz izan, edo eta horrek gero dazkan progresibidade baliabide ez dakize antolaketetan, seguruenik neurrik hartu beharko liazke, baina norabidea horrek izan beharko luke. Beraz, oso erantzun erresa. Horrek ez dukentzen, eta nik hor nabil indarra egin nahian, ETBek, plataformek, sare sozialek daukaten eragina gero eta handiagoa da, eta gero eta hizkuntza eragina handiagoa dute, baina guk herri bezala eta lehentasuna jartzeakoan nahi iruditzen zait, lehen aipatu ditut 3 eremu, eremu pribatuan, familian eta lagunen artean ze hizkuntza erabili behar da ez du arautuko. Ezta? Bakoitzak erabaki dezala. Beste gauza bada, sustapen lan ikaragarri badakaula egiteko hori ahalik eta gehien euskeraz izan dadin. Baina arautu ez du bingo, ez? Beste eremua da merkatuarena. Eta merkatuan eragiteko eskumena badukagu zenbateaino. Eta 3. da eremu publikoa. Eta gune galdera da. Berdin zait zein jarrikoet. Gertuena da ona. Da nahi bazue, Hondarribiko udalerrian antolatzen dian eskolorruz kanpoko jarduera horiek euskeraz eskaintzeko gai espalimagea Kalifornian egosten danarekin hasi behar deu. Hoi da nire ardatza. Hondarribin eskolorruz kanpoko jarduera den ekoizleak, fabrikanteak zeintzuk dira. Udala, ikastetxeak, eta herriko elkarteak. Toain baten bat hor gimnasioak ez, esango. 16 urtekoak gimnasioa dihoaz. Baina guazen 3 lehenengoikin. Zenbat ezitzaile dazkagu ereduan gurekin ikasitakoak, gaztetxeagoak segurenik, eskolorruz kanpoko jarduera horietako ezitzaile dianak, kirol entrenatzaile dan alakoak. Zenbat aidea gaztelaniaz entrenatzen? Gure ereduko seme alabei. Noagoaz Kaliforniara, hori da nire zea, ez da? Batek ez du besteak entzen, baina etxetik hasi behar izaten da gauza guztietan. Eta horregaitik, erakunde publiko zen, zenbat ikastetxe dazkagu ikastetxeak beak antolatzen dituen eskolorruz kanpoko jarduerak gaztelaniaz gauzatzen dianak.
ez evidentemente ikastetxeak hori horrela egitea bilatzen dulako, baina nahikoa hizkuntza politika indartsua egite ez dugulako zenbat ikastetxe, zuek pixka provokatzearen. Baina, hueltan dator, zenbat udal jarduera horiek zuzenean antolatu edo diruz laguntzen dituztenak eta gero gauzatzen dituztenak, elkarteek, dana, osea, kulpak partitzeko ez da hau inoren kontrako gauza bat, baina bai hausnarketa bat, esatea, aixialdiak nik uste badaukala balore bat histori guzti hontan da jauziarekin eta bueltaka gabiltzana da 7. alaba. Osea, da denetan txikina, pobrena. Eta importantea ez zuek, hezkuntza, da administrazioa, da eremu sozioekonomikoa, bai. Baina, iruditzen zuen horietan, benetan, irabazik eukiko ditugula, txikiarekin espadego, txikia gobernatzeko gai espaldin magea. Gero daude mila gauza, aixialdi esaten duenean, nahi gara musika zitzeiten, bereziki ustez kirola zitzeiten nahi gala, gero bestelako aixialdi jarduera batzuk, kultura, dantza, mila gauza daude. Baina bat nabarmena, pelota bati jotzak dakan zentzua aparte utzita, da gure aur eta zea guzti horien, nerabe guzti horien motivazio iturri nagusietako bat. Orduan, hori ze hizkuntzetan bizi duten netzako determinantea da, aipatu ditugun arrazoiengatik. Eta badaukagu hizkuntza politika sendo bat horri heltzeko, eta ez egitasmotxo bat, horretik ez naiz etorri, bida, zea, Tolosan daukate egitasmo hau, eta indute hau, eta begire, holakoak badaude pila bat, baina 50 urte da mazkigu. Are gehiago, gure gurasoek soziolinguistikaz ezer jakin gabe ikastola sortu zituztenean, segituan udalekoak antolatu zituzten, ez gutzako. Zuk ez zinaten jun, abaigarrea, abeirea. Bueno, soziolinguistikaz zero egiten. Baina, bueno, ez da izan behar soziolinguista. Orduan, gertuko hori espaldin badeu antolatzen, nik ete behi ez diot zeharik esango, eta aprotxatu galdera berriro ponentzia botatzeko. Aldin badago beste galdera bat, baina oso zerantzuteko eta zehatza badago zerbait. Bueno, beste aukera izango dugu gauza guzti hauetaz komentatzeko eta hitz egiteko, kafea hartzen dugunean eta berando. Mil esker. Mil esker. Egunon berriz guzieri, hasiko dugu egunaren bigarren partea. Mil esker, antolatzaileei, hemen egoteko aukera eman didazuelako. Eta zuei guztioi, una etortzeagatik. Pentsatzen dut, nik esango ditudan gauza asko jakingo dituzutela, baina horrek esan nahi du, gaiak interesa duela, eta onaino etortzeko indarra eta gogoa izan duzutela, dejo handaizuela. Bueno, nik euskara ardatz duen eskola eleaniztuna hitz egin nahi dut. Ez dut edozein eskola eleaniztuna hitz egingo, gurean euskara ardatz duena berezia baita, euskara dano dakizuen bezala hizkuntza gutxitua delako eta horrek erronka bereziak sortzen dizkigulako. Beraz, pixka bat mugatu ingo dugu gurera, noski, nork egingo du gureaz guk ez badu egiten, ezta? Ibon lagunak esan zian, zeratik ez duzu hitz egiten misioaz eta bisioaz, eta bai, gaur hitz horiek asko erabiltzen dira, nik ere hartuko ditut niretzat. Eta orduan, pixka bat, misioa, alegia, zertarako gaude, zer nahi dugu, zein dira gure helburuak, bisioa, zein dago, nola egiten dugu hori, nola egin nahi geduke hori, eskola eleaniztun hori, euskara oinarri duen eskola eleaniztun hori, eta gero, berriz ere, gai berari punta atereaz, euskara nolabait eskola kalitatearen neurgailu bezala aurkeztu nahi dut, edo gogoratu nahi dut. Esan dut, ez dutela gauza berri askorik esango, zuetan badakizkitzute, baina batzutan gogoratzea ondo etortzen da, ezta? Eta azkena ere, pixka bat, adinak eskatzen didan bezala, azken 50 urteko ikasketak edo laburbildu edo gogoratu nahi nituzke. Zein da beraz euskara
ardaz duen eskola eleaniztunaren misioa, helburuak, zeintzuk dira helburuak. Eta hau oso importantea da, jakina. Eskola euskaldunak eta ikastolak eta gainerakoak sortu zirenean, euskararen erabilera normalizatu nahi genuelako zen, lehen Xanek esan du, edozein hiztun komunitate handik badu bere eskola. Hiztun komunitate txikiek gehienek ez dute, baina guk eduki nahi genuen eta beraz normalak izan nahi genuen zentzu hortan. Hori izan gure helburu nagusia eta hori da gure euskal eskolaren helburu nagusi printzipala atzean daukagun helburua, ezta. Zertarako, euskara eta euskal kulturaren ezagutza erabili, gozatu eta erabilera horren ardura ere garatu behar dugu. Ez da aski, nik erakusten dut, gero nahi dutenak nahi du nahi dezala, ez. Horren ardura, ez dakit, txertatu behar dugu gure ikasle, gure estudianteengan. Eta euskal eskolak sortu genitunean eta gaur egun ere bultzatzen ditugunean, euskal eskola kalitatezkoak nahi ditugu. Jakina, kalitatea zerk ematen du, emaitzak eta egokitzapenak. Garaian garaiko egoeratara egokitzen dakitenak. Eta egokitzapen horren ondorioz nahi ditugun helburuak lortzen ditugunak. Eta hori aurreko mahai inguruan ikusi den bezala, gizartearen eskakizunei erantzunez egindako zerbait da. Euskara ikasi irakasteko eginkizuna eman zitzaion eta ematen zaio gizarte guztietan bezala eskolari. Eta, klaro, hori auspotu eta indartu gizarteak egin du, batez ere 20. mendean. Gaur esaten da hori pixka bat apaldua dagoela, ezta? Gizartearen eragin hori, eskakizun hori, baina badakigu hori gabe ezin dugula aurrera egin, eta hori derrigorrezkoa dela. Pixka bat helburu horiek gogoran eukitzea uste dut importantea dela, eta bestea da bizioa, nola, ze baliabiderekin, zein da guk eskola hori aurrera eramateko daukagun, norabide hori markatzeko daitugun baliabideak. Nik puntu batean jarri nahi dut azpimarra, eta da, eskola eleaniztunak eskatzen duten hizkuntzen didaktika, hizkuntzen pedagogia, hizkuntzen lan egitea, zientzia da. Aplikatua da, medizina dan bezala, baina zientzia da. Eske, pasa da, edo ahaztu beharra daukagu, frankismotik datorkigun ideia hori, eskolak, maisuak, horiek eginaren eginez ikasten dute, baina hori praktika kontua da. Ez da praktika kontua bakarrik. Hor, zientzia egiten ari gera. Eskolak ikerketa laborategia dira. Eskola bakoitzak bere proiektua dauka, eta proiektu eukitzeak esan nahi du, helburu batzuekin, baliabide batzuekin, nolabaiteko neurgailu batzuekin lan egiten dugula. Eta hori, zientzia egitea da. Hizkuntzen didaktika zientzia aplikatua da. Ez da praktika kontu hutsa. Ze badakigu, eta zuek hemen ikastetxe askotako ordezkari eta langileak zarete, errutinarekin ez dela lortzen guk nahi dugun helburu hori. Tradizioak erakutsitakoa kontuan hartzen dugu, baina lehen ere esan dugu, gaur behar diren baliabidekin eta ditugun eskakizunei aurre egiteko norabideak markatu behar ditugu. Ingenieritza didaktikoaz ere hitz egiten dugu. Euskal Herrian ingenieritzak indar handia du. Hontaz, liburu bat eta gauza asko idatzi ditugu, baina gogoratu nahi dut. Izan nahi dut, zer da ingenieritza? Ingenieritza da helburu batzuek garbi helburu hietarako pausoak eta pauso horiek eramateko baliabideak markatzen direnak, aurre egoeraren ezagutza daukagu, nondik abiatzen geran jakin behar dugu, eta bide edo ekimena burututakoan neurtzen dugu ea martxan jarri dugun hori, erabili ditugun baliabide horiek,
aurrera egin duten edo ez. Lehen dikangenkan egoera hori aldatu den gure norabidean edo ez. Aldatu bada aurrera egiten dugu, ez bada aldatu berriz asmatu beharko dugu helburu horiek lortzeko nola jokatu. Beraz, eskolak laborategiei berezia dira, emaitzak ez dira besterik gabe erraz ikusten, baina hemen aurkeztuko diren adibideak, mailibiontakoak eta hurrengoak, erakusten du aurrerapen interesgarriak, adibide oso esanguratsuak baditugula, eta ari gerala hain zuzen ere gure aportazio zientifikoa egiten hizkuntzen irakaskuntza eleaniztuna deitzen den horri. Eta horregatik, uste dut, oso harro egon beharreko kontua dela hau. Hau ez da edozein lekutan egiten. Zan nahi dut, gurea bezalako hizkuntza gutxitu bat, beste hizkuntza handiekin batera. Barkatu, nire mikrofonoarekiko asarreak aspalditik datoz, nire ikasle izan direna badakite, gaizki konpontzen naizela mikrofonoekin, baina tira. Zan nahi dut, oso eremu importantea da gurea, horregatik nola du izena, euroeskualde hontan, beste teknika gauza guztierekin, irakaskuntza eleanizunak bere leku eukitzea iruditzen zait, aportazio zientifiko garbia dela eta zorionak ematen dizkiot euroeskualdeari, hau bertan eukitzeagatik. Eta berriz ere gauza berari pixka bat, beste buelta bat edo azpimarra doblea jartzeko, uste dut, eta hau ere ez da uste hutsa, euskara erreferentzia dela. Nolabait eskola baten kalitatea, euskaraz lortzen diren emaitza honek adierazten dutela beste gauza askok baino gehiago. Edo, behintzat, adierazgarri importanteenetako bat dela hain zuzen euskararen inguruan zer egiten den, zer lortzen den. Badakigu euskarak, eta hemen ikusi da aurreko mai inguruan, eskola ez den beste gauza asko ere ikutzen dituela. Baina eskola barruan ere, euskarak dena ukitu eta dena baldintzatzen du. Badakigu, batetik komunitate osoa, ez bakarrik irakasleak, ez bakarrik ikasleak, baita gurasoak, baita langileak, baita inguruko gizarte eragile guzti horiek, denak euskararen normalizazio erabileraren indartze kontu hau ezin dute ahaztu. Eta errez ahazten da. Eta honen adibideak asko ditugu. Ni honen dela hilabete bat, halako elkarte, kultur elkarte bateko batzar batean egon nintzen, eta bueno, urteko, badakizute, sasoi honetan egiten dira urteko laburpena eta hurrengo urterako zeak eta hori danak, eta dena oso ondo egin zen, erderaz egin zuen, baina itzuli zen, baina hori arduradunei izan nion, euskara ahaztu intzaizute, ez, dana itzuli dugu, esan ziren. Ez da hori kontua, itzultzea ez da kontua. Zenbateraino zuen eginkizunetan kontuan izan duzute euskarak ze esan nahi duen, ze berezitasun ezartzen dion zuen erakundeak aurrera daraman ekinbide horri. Dela feminismoa, dela emigrazioa, dela giza eskubideen edozein ekimenetan, hor nola sartzen da euskara tarte hortan. Hori euskara tartean sartzeak ez da arazo bat, batzuk esan dute, esko komplikatu egiten du, baina aberastu egiten du, kalitatea ematen dio, esaten dugu. Izan ere, badakigu, euskara bigarren hizkuntza bezala irakatsi behar dugula, ia beti. Etxetik oso euskalduna direnek ere, ez diete kalte handirik egiten, bigarren hizkuntzaren irakaskuntzarako dauden baliabideak erabiltzen baditugu. Honekin zer esan nahi dut. Bigarren hizkuntzan irakasten ari geranean, alegira gure murgilketan, eta hontaz, nahiko berandu konturatu nintzen ni, zuek segurazki konturatua zaudete, irakasleak zer egiten du?
baldin badaki ikasleak ez dakitela, ez direla oso euskaldun osoak. Demu guzian adi dago, ulertzu diazu. Berformulatu egiten dut, hau esan nahi izan dut. Arek ulertu du. Eta ni hortaz hori egiten ari da. Eta hori egiten duen irakasle hobea da. Zuzenean dena ulertzen duenlako behin esan eta aurrera egiten duena baino. Eta guk ezin dugu hori egin gure eskoletan. Ia ikasle guztiak bigarren hizkuntza dutelako euskera. Eta hau niri erakutsi zidan Aosta, Arana, bakizute Italiako iparraldean dagoen eskualdeanan, frantsesaren irakaskuntza bultzatu nahi dute, hori Frantziaren izan omen zen, garai batean, bertan franko-proventzala egiten zen bertako hizkuntza bezala, baina italianizatua dago da, eta eskoletan italianoa erakutsi nahi zuten. Eta hango irakasle izan dako batek, ni bezala hura ere jubilatu hango da, Piero Floris du izena, erakzen zian, eske frantsesez irakasten ari direnean, irakasleak askoz lan aberatsagoa. Hobea egiten dute italianoz egiten ari direnean baino. Zergatik? Eta horregatik esaten dut, euskeraz irakatsi beharrak lana, erronka ematen digu, baina hobetu egiten dugu, kalitatea ematen dio. Nik uste dut hori eta beste arrazoi askorengatik lortu duela nolabait de ereduak, erakargarritasuna eta eredugarritasuna, naiz eta euskararekiko izugarrizko interesik ez duen jendea izan ere. Hemen ere nik behin baino gehiagotan kontatu dudan anekdota, baino egia da. Dela 40 urte ni Leioan bizi nintzen, gure etxera lanea etortzen zen emakumeak Burgosen jaioa zen, 9 zeniden 9. zen, Ortuella mehatzaldeko familia batekoa zean, 14 urtetik lanean ari zena zen, oso emakume azkarra da. 2 seme biski zituen, eta esan zidan, mire, eta beti de uste hitz egiten zian, da nik ez esaten nion, baina berak eske no sé hablar de otra manera esaten zian. Bueno, vale. He decidido que les voy a matricular en el modelo D. Garai hartan, Leioan eta beste leku askotan eskola guztietan zeuden, A eredua eta D eredua eta dana batera. Eta bere etxeko balkoitik ikusten zuen ikastetxea. Aresti ikastetxea zen, Leioan, ezagutzen duena badakin dagoen. Eta berak esaten zian, es que he visto que las maestras del modelo D están todo el día en el patio, están mucho más con los niños, y los críos van encantados. Yo les voy a meter ahí. Haiek euskararekiko loturarik ez zeukaten inondik. Aita Jaenekoa bera esan dut nungoa. 2 biski haiek gaur 40 urte dauzkate, telekomunikazio ingenieroak dira biak, bere promozioko lehenengoak izan dira, gaur bere semeak dituzte horiek euskaldunak, eleanitzak, noski telekomunikazio ingeniero batek inglesa jakin beharra dauka, ofizioz. Esan nahi dut, hori izan dela, nolabait kalitatea izan da, nik esango nuke, de ereduari bere balio eman diona, bestela taula hau ez da ulertzen. Hau ez da ulertzen bestela. Ez da derrigorrez bultzatutako politika baten ondorio hutsa. De eredua jakin du, eredugarri eta erakargarri izaten. Eta horregatik dauzkagun datuak. Horri nola mantendutan, hori nola aberaztu, eta hori ikusten dugu baita ere, etorri berriekin. Hau ere importantea da. Gurera etortzen dien atzerritarrak, normala izan da, beti eredura joatea, ez dakitelako, arajun beharko dute. Eta oraindik ere, kasu askotan ez da beste erremediorik erako. Baina geroz eta gehiago ikusten duzute berde hori, ari dira D ereduetan matrikulatzen hortarako desioa gogoa dutelako. Eta hori hobea iruditzen zaitelako. Esango diazute, ez da hori bakarri, ez dakiz zer, badago bestea eta bestea, baina hau ez da derrigorrezko gauza baten ondorioz bakarrik. Hemen euskerak eskolari kalitatea ematen jakindu, eta hau zuek ondo dakizuen bezala, ez da edonola lortzen, baina oso importantea da eta berazgarria. Eta orduan, bueno, pixka bat laburbilduz, ez dakit, gelditzen zai pixka bat, zer ikasi dugu, hau ere ikusiko zute, dakizkitzuten gauzak ari naizela esaten, baina batzutan gogoratzeak ez du gaitzik egiten, ez da. Orduan, zer ikasi dugu? Helburuak oso garrantzitsua diala, oso garbi eduki behar dugula,
euskara eta euskal kultura ikasi egin behar direla. Eta ez direla edozein ikasgai arrunt bezala. Ez da inglesa erakustea bezala. Euskara erakustea ez da inglesa erakustea. Beste gauza asko implikatzen ditu horrek. Eta gainera badakigu posible dela. Eta eskolak ahalmen handiak dituela ere badakigu, jakina. Gauzak ondo egin behar dira, baina horren adibide onak asko daude. Hain dela 15 egun edo ebaluazio kongresu bat egon zenan Bilbon eta aipatzen zuten eskola zenbaitetan, naiz eta baldintza soziolinguistiko oso txarretan eta zailtasun handietan egon, oso emaitza onak lortzen zirela. Posible da, gauzak ondo eginez gero. Eta baliabideak ere baditugu, gure eskolak badituzte baliabideak. Gizarte aurreratu bat gara, ez gaude Kolonbiako Kaukan nasailubea erakutsi nahi duten komunitatearen egoeran. Asko zazere baliabide gehiago ditugu. Eta gainera asko ikasi du. Didaktika elean iztuna, nolabait gure ezagutza propioa lortu dugula esan dezakegu. Gurea egiten asko ikasi dugu eta daukagu bide bat markatua eta beste norbaitek ere esan du. Beste batzuentzat ere eredugarri izateko aukera edo besteengatik ikasi, baina guk ere erakustekoa badaukagu, ezta? Jakina, guzti horretan irakasleak derrigorrezko ardatza giltza dira, ez? Eta bukatu nahi nuke pixka bat irakaslegoaren gogoeta edo ikerketa baten gogoeta simple bat, baina importante bat gogoratuz. Hau, Leire Diaz de Gereñuk eta Saio Alarrazak eta beste batzuk Gasteizko ikastetxe publikoetan etorri berri askorekin, giro guztiz erdaldunean, batez ere aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako irakasleen jarrerak jaso dituzte. Eta harrigarria da, zenbateko ezagutza erakusten duten, zenbateko prestakuntza, zenbateko kontzientzia giro eleaniztun batean daudela. Euskara erakustea zeinen garrantzitsua eta zeinen ardatza den, inglesari ez diote hainbesteko garrantzirik ematen eta bazen ordua. 4 urtekin inglesak beharrezko ez dugula norbaitek esateko, hau bide batez parentesi artean esaten dut. Orduan, haiek erakusten duten ezagutza, sensibilitatea eta emozionalki eta empatiaz betetako iritzi baikor hori oso importantea iruditzen zaitzeti. Batzutan esaten du, baina irakasleak espertua daude, egoera hortan ezin da lanik egin. Danak ez dira berdinak izango, baina gu jaso ditugun datuetan, hau agertzen da oso ados, oso kontzientziatuak eta euren lanaren harrotasuna sentitzen dutela, baldintza horietan lanean ari diren irakasleak ere. Tira, jarraitu dezakegu eta zuek ni beste gauza esan ditzakezue, baina uste dut maila pasa behar dugula. Eskerrik asko. A ber, orain bai. Jasone markatu du nolabait metodologia hemen nola egin ikusteko, eta nahi bauzute pixka bat hemen dauden pertsona adituak ikastetxeetatik, eta, bueno, Josunek beste leku batetik, baina ikastetxeak ere ezagutzen dut. Nahi bauzute bakoitzak berea pixka bat aurkeztu, nondikan zatozten eta zuen gaurko esan nahi nora joango litzateken, zu edu zute hitza. Nahi baduzu hasizu, nora, eskerretik. Ados, martxan. Hau bai ez? Bai. Bueno, egunon, esker mila honitz, gonbiteagatik.
bi noretako bat naiz, behut uste gaur, gutitan sortatzen da, ondoan bertze nora... Bueno, Amaiurko eskolatik heldu naiz, beraz gaur hemen impostoria naiz. Amaiurko eskolak kokatzen ez baduzu Amaiurko herrian da, beraz Gaztelu eta Monolito famastu horren, ez, ikurrari heldu genion herri horretatik nator, 275 biztanle eta marra gainean dago errate komodu batez. Mapetako marra potolo horren gainean. Beraz, gure eskola eleaniztuna da nahi gabe ere bai, horren nahi dut. Kontestu soziolinguistiko horretan kokatzen delakoz, eta gure herriaren maparen toki horretan kokatzen delakoz, eta ez dakit zer gehioran, aurre hizkuntzako maestra naizela, eta gero arituko garela. Bueno, eguardion den hori, eta ezertan asterako antolatzailei eskerrak eman aizkitzuet, horrelako goiza antolatzeagatik, eta Itziar zuri ere bai, ni dena poztu naiz, zure diskursoarekin, eta egia esan askotan gure alderdi beltzari begira aritzen gera, eta horren beste urtetan ikertzen aritu den adituak esatea bide ona egiten ari gerala eta lan asko egina dagoeneko hori jasotzea behintzat buru altxagarri da. Ni Josune Zabala naiz, eta hezkuntza sailetik etorri naiz Euskararen eta Hizkuntzen Ikaskuntzarako institutua iazko urtean sortu berri zen, eta gaur egunean euskeran eta euskal kulturan ardaztutako hezkuntza eleaniztuna garatzeko baliabide berri bat da hezkuntza sailak jarri dita daukana, eta zuen galderen bidez eta saiatuko naiz pixkana gaurko gaia guretik kokatzen. Kaixo, ni Nora Izagirre naiz, baita ere eskerrak gonbitia luzaltzagatikan. Damakizkit Talaia Institutuan jau da 6. urtia, frantseseko irakasle bezala eta aurten Erasmuseko arduradun bezala. 12 urte irakaskuntzan, baino aipatu nahi den ikustet, egokia dela aipatzia, aurretik beste hainbeste urte pasa ditutela beste zereginetan eta tokatu zaitela labiarrez bidaiatzia eta beste hizkuntzetan lanain ikasi eta bizitzia. Eleaniztasun jardunaldi hautan naturaltasunez bizi izan ditutela hizkuntza desberdinak. Eta batez ere etorri naiz jardunaldi honta Talaia BHIko institutoko gure eleaniztasun egoera, batez ere frantsesa dagokionez zuei azaltzea. Nik galdera batzuk prestatu nitun, baina honek ez dauka derrigorrez zuen diskursoa edo mezua baldintzatu beharrik. Interesatzen zitzaidan pixka bat ikastetxe bakoitzaren edo erakundearen barruan ikustea ea zenbateraino eleaniztasunak markatzen duen edo esan duzute eleaniztunak derrigorrez dela, Amaiurreko ikastetxea, eta beste guztiak ere bai, baina hori zenbateraino da hola, eta noiztik horren mugarri nagusiak zeintzuk izan dira, pixka bat kontu hori nahi nuen harakatu hola azteko. Bai, errandut derrigorrez edo, baina biztan dena intenzionalitatez eta ez zientzia infusoz edo ez deskuiduan. Gure eskola eleanitza da, intenzionalitate bat egon delako zorretan biztan dena. Edo Xanek leno aipatu duen bezala, haunitz maitatu dutelako, zerrandu baldintzak sortzeko esplizituki formulatutako pedagogia bat badagolakoz. Eta begirada bat hezkuntzari buruzkoa, eta eskolari buruzkoa, eta baita ere
gure herriko hizkuntza eta erderekikoa. Eta horrek biztan dena ekarri du gure eskola eleanitza izatea. Ez dut uste badenikan nolabaiteko intentsitate, ez dakit nola ditu intentsitatea handiko testu inguru eleanitz bat, osea Amaiur erabat euskalduna den herria da, gure ikasle guziek etxeko hizkuntza euskara dute une honetan, izan dira kojunturalki, une zenbaitzutan arabiera, egonda espainola, egonda frantsesa, erran nahi dut etxetik zekarten hizkuntza gisara egonda inglesa ere bai, baina ez dakit, ez da modu esanguratsu batean, nabarmen batean edora egiten dion kontu bat, baizik eta, bueno, erabat euskarean ardaztutako eskola badela. Karo, 24 ikaslezari naiz, ulertu dadin, horregatik impostoria edo, baina, bueno, Lorkak ere aipatzen zuen, ez, liburuak harri bat urgeldo batean botatzea bezala txukoak direla eta gaitasuna badutela, ez, uin hoien bitartez edo inarrosteko ingurua eta joateko zabaltzen, eta biztan den hau eskalatu daiteke, baldin eta ulertzen den mezuan dakartena, eta da, nola begiratu nahi diogun eskola horrei, eta zer egin dezakegun, ez muga hori hortxen ondoan daukaguna lausotzeko hizkuntzaren didaktikan bitartez adibidez. Hori delakoz, beraz hori ukipena aipatu dut, zintzukin baden, duela, bueno, gero aipatuko dut igual luziago, baina frantsesa, inglesa dagoeneko bazegoen, frantsesa, bueno, lehenbizi bazegoen frantsesa, gero inglesa, gero berrez frantsesa ekartzea erabaki genuen momentuan, arauaren arabera, bigarren atzerriko hizkuntza bat bagenerkarkan eskolara, guretako etzen bigarren atzerriko hizkuntza bat, baizik eta gure herriko bigarren erdera bat edo, bertze erdera hura zen, bai, ekarri genuena, eta gero, bueno, igual urrengo galderan edo azalduko dut pixketola nola izan de, edo, bueno, nahi baduzu orentxe, bilakarea hori, bai, igual orentxe, bai, ikusita hor ze galdera plantatu zuen. Bueno, kontua da, hori, ipatzen ari nintzen, atzerriko hizkuntzatako edo kurrikulumean zetorrena lehenbizi hortan, baina da inaiz 80etako urte horietan eta frantsesa zen, Amaiurren, beraz bazen euskara, eta frantsesa eta gaztelania ikasgaia. Hor badator Madrildik lege bat 2006 inguruan loea dela, gero bere aldaera autonomikoarekin, eta Nafarroan bere dekretuekin, eta agindu foralekin, eta bar, hor aldatzen da kontua eta inglesa sartzen da, gainera astean 2 ordu izatetik frantsesa, astean 5 ordu izatera pasatzen da inglesa, 3 urtetatik hasita, bai? Eta gero badator, bai, aitu zaituz bai, leno? Hau da, loearen garaia, gero badator, bueno, zuzen bidean ziren, hobeki gelditzen baitzen, nik ere bere reklamazioak eta egin nituelakoz, 3 ziren ingelesa eta 2 ziren kurrikulumaren edukiak ingelesaren bitartez. Hala da, bai. Hor dator gero lontzea, 2014 inguruan, edo pixket, bai, hortxe, Espainian, hau da, Bert legea gogoratuko duzue, Bert beraren hitzetan, umeak espainoltzeko balioko zuen legea izango zen, hezkuntza legea. Eta, bueno, beti zerrikituak eta aurkitzen albaizezkio kontu guziei, lege horrek aukera ematen zuen, atzerriko errandutenez, bigarren hizkuntza bat eskolan sartzeko, eta guk erabili genuen ez prezizki espainoltzeko, baizik eta mapako marra aurrela usotzeko, eta Euskal Herriko bigarren erdera eskolan sartzeko. Eta hori da, frantsesa ze biztan dena gaztelera eta inglesaia dagoeneko bagenituen. Ordan hori da kontua. Gaur egun dauzkagula, euskara biztan dena, gaztelera, ingelesa eta frantsesa eskolan. Gure aurrek, 3 urtetan inglesarekin hasten dira, 0 urtetan sortzen direnean euskaraz ari dira, lehenagotik ere bai, lehenoeran aipatu da ez, haurdunaldi dakoia dagoeneko pensatzen ari dela horretan, eta gaztelera tartean da, eta 88 urtetan hasten dira frantsesarekin. Orduan, eskolatik atarduko frantsesez, ala modu zen nola bait moldatzeko gai dira, eta, inglesa, badakigun maila hori jasotzute, euskaraz bizi diren ikaslea dira.
Testuinguru orokor batian gaztelaniarekin zalantzarik edo kadreitan bageunde gaztelaniarekin zalantzarik ez genuken gisa berean, ez? Gaztelania eskolan behar duela, edo Iruñan bageunde nahi baduzue, erresago ez joateagatik, ez mugara, edo bueno, hola, alde batera ino. Uste dut ez genukela zalantza hundirik frantsesarekin, Luzaiden, Zugarramurdin, Urdazubin, edo muga marraren gainen dauden herri horietan, berdintxu gertatzen da Amaiurren. Baina berdintxu gertatu beharko litzateke, nik uste dut Amaiurtik arataxago ere, bai, arataxago. Bai. Orduan, ez dakit, kontinun bat marraztuko bagenu talde batean balegoke gure ikasleek frantsesa eta gaztelera jakin behar dute Euskal Herriko hizkuntzak direlakoz, ez? Euskal Herrian badiren hizkuntzak direlakoz, edo gure erderak nahi baldin bada gure horrek ez minpixket ematen du, erdera hori direlakoz, eta bertze puntan kontinunarena balegoke gure herrian behar delakoz, bain zuzen ere, adibidez, oso modu pragmatikoetara joango bagina, edo pentsamoldeetara joanen bagina, adibidez udan bentetan lana lortzeko, bai? Kontinun guzti horretako edo zin puntutan kokatu dezakegu erabaki hori, ose motivazio desberdin horietan guztietan erabakia frinkatuta ere, 18 familia bat ziren frantsesa eskolan sartzera baki zen unean, bozketa bat egitea otu zitzaigun, parte hartze prozesu baten baitan, edo bueno, erabakiari zentzu demokratikoago bat, edo parte hartzaileago bat ezartzearen edo, eta 18 familitik 18 bai bozkatu zuten. Osa, ez zegoen zalantzarik, bai. Orduan, bueno, motivazio guzti horietan kokazazu nahi duzun tokian kontinun horretan, garbia zen. Eta hori izan da, bilakaera gaur egun badugu frantsesa irakasten duen irakaslea, inglesa irakasten duena, eta bueno, eta gainerakoak euskara eta gaztelera hor dira. Bueno, gure kasuan Euskal Autonomia Erkidegoan kokatuko naiz, eta Itziarzuk eskatu dizuguzu izaera eraniztun horren bilakaera zein dan. Eta, bueno, bilakaera horretan nik bi tokitatik nahiko nizuke erantzun, uste dut alde batetik murgiltze ereduan bilakaera badaukagula, ez? Elebidun, murgiltzen eredu elebidun batetik 80ko hamarkadan gutxi gora bera, lehendik ere bai, baina hor datoz ikerketak, eta hor datoz emaitzak, eta hor dispositiboak, eta ikusten da hor bilakaera badagola, eta 80ko hamarkada edo 2000ko hamarkada izango litzake mugarri bat ikuspegi elebidun batetik eleaniztasunenazko urratsa ematerakoa, ez? Eta hor dator nolabait beste ikerketa batzuk, nun da atzerriko hizkuntzen irakaskuntzak bai euskararen eremuan edo bestetan zertan laguntzen duten, hizkuntzen arteko loturak zein diran, ikertzen dan, noiz atzerriko hizkuntzak edo beste hizkuntzak zein adinetan irakatsi behar diran gogoetatzen hasten dan eta ikertzen hasten dan gure eremuan ari naiz, ez? Hor bilakaera horretan. Eta hori izango litzake gure kasuan hezkuntza sistemaren baitan, murgiltze eredu elebidun batetik eleaniztun baterako urratsa nun da kurrikularrak diren hizkuntzen irakaskuntzari buruz ari geran kasu horretan, ez? Eta lehen zuk aipatu bezala, euskaran ardaztutako elebiduntasuna eta horren ondorengo eleaniztasuna. Bestea da, momentu honetan, guretzat, beste, nabardura bat ere, badula gure hezkuntza sistemak gutxienez, 2010 urtean, badatorrena pixkana aletuz, eta hori da, gure ikastetxetako ikasle eta familien testuinguru eleaniztun hori ere kontuan hartu nahi duen euskal hezkuntza murgiltze eredu berri bat erantzko bidea ere egiten ari gerala, ez? Ez bakarrik kurrikularrak diren hizkuntzen irakaskuntza eta horren ibilbidea eta horren didaktika eta horren garapena baizik eta gure ikasle askotariko guztion, ez? Guztiak besarkatuko dituen euskal hezkuntza sistema bat nolakoa beharko luken galdezkari gatzaizkiola gure buruari, esango nuke, 2000
10-10 aurrerako urratxoietan, ez? Eta hor da nolabait, etorri berrien euskalduntzea. Hor, kokatzen da, eta nik uste hori dela momentu honetan gure mugarri nagusienetako bat, eta hortik eta gainontzeko, ez, euskalduntze eta elaniztuntze horretatik parametro berrietan lan egin, ikertu, ekarpenak egiteko erronka dela gure kasuan. Hori azpimarratuko nukenik gero agian, nahi baldin baduzu zehaztuko nituzke gure programa zein izan daitezken, edo zein jomuga jarrita izan ditzakegun, edo zer ikaskuntza berri ere etorri denean eremu horretatik, baina nik hortxe utziko nuke. Bueno, azaldu nahiko nuke Talaia institutua Hondarribiko instituto publiko bakarra dela, pixkate ezaugarrek esango izkizuet, 520 ikasle daude, 84 irakasle, eta DBH ematen da, 375 ikasle ditugu, eta batxilerguan 145, pixka bat kokatzeko. Eta noski, Hondarribitaz hitz egiten baldin badeu, eta hizkuntzen trataerari buruz hitz egiten baldin badeu, kokagunia oso garrantzitsua da, leheno hitz egin duen mugataz. Eta, klaro, gure herriko errealitatea da, egunero hiru hizkuntzek elkarrekin bizi diala, hiru hizkuntzak. Horrek esan nahi du, familiek ja badakatela sensibilidade bat, kasu hontan, frantsesakiko, desberdina den hizkuntz horrekiko. Eta orduan, noski, ardatz bezala euskera izan nahi duen ikastetxe hontan, naiz eta gure lanak kostatu, baino bai frantsesan presentzia izango litzake pixka bat berezia gure kasuan. Ze eskaintze deu atzerriko lehen hizkuntza bezala. Orduan, eskaintze ditugu DBH baten inglesa edo frantsesa. Eta, bueno, hori izango litzake pixka bat berezitasuna. Ez dakite, aurrago esplikatuko dut nola, konkretuki, baino. Nik hirugarren galdera, bai? Hirugarren galdera hontan planteatzen dutena nolabait erantzun duzute, zentzu handi batean, baina ikusi da Irunen gaudenez eta bi ikastetxeak ere, esan duzun bezala mugan gainean dauden ikastetxeak direnez, hemen frantsesaren irakaskuntzak aurrerapen bat suposatzen du, zetik garai batean, eta oraindik ere mugan dauden beste ikastetxe askotan frantsesak ez dauka lekurik, eta hori ere eskatu edo ez dakit, iruditzen zait oso ulergarria dela eta normala da denak ontzat hartzea amaiurren, eta pentsatzen dut Hondarribian etzen dutela igual egin, horrelako galdekizunik, baina horrere gurasoak guztiz ados egongo direla horrekin. Eta hau, oso ulergarria eta nik uste dut eredugarria dela. Baina, pixka bat, Josunek planteatu duen beste eleaniztasun hori, alegia bertako erderez gain, baditugu kanpotik etorri zaizkigun beste hizkuntza batzuk, beste familia hizkuntza batzuk. Orduan, hoiekin, ez dakit zenbateraino zuen ikastetxeetan, Jaurlaritzan esan du, hortan ari direla lanean, badagoen esperientziarik edo zenbateraino horren kontzientzia dagoen irakasle, guraso ikasleen artean. Zertik batzutan, irakasleak berak ere, esaten dute, ez dakit nungoa dira, edo ez dakit ze hizkuntza egiten duten, beste batzuk, bai. Baina, hau nola ikusten duzute, edo badaukazute horri buruz esateko zerbait, ikastetxeek, eta erakondeak esan du, horri buruz nola ikusten da kontuan, nolako kontzientzia agertzen da ikastetxean. Bueno, egia esan harrera, lehenengo aitea zuzendaritzatik da,
askotan da kasuan kasua zertzia. Eta, bueno, ordune baliabideak baditugu batzuk, bueno, edo ipiko orduak, edo, baina gero jada, aldan neurrin moldatzia, eta kasuan kasuko lana izango litzake. Egia esan hoia ez da, igual, frantxez bintegilai konkretuki dagokilon zerbait, baina izango litzake gehiago, beharrak ikusi, orientazioa, eta pixka bat familiakin noski elkartu, beharran arabera itzultzaileak jarri, bueno, hoi itea lana, atxaldetan bada baitare, euskera lantzeko beste eskolazkanpoko klasiak ere badaude, bueno, pixka bat moldatzen jute behar, eta klasetik atera, holako. Nik errandut ez dela gauza, kojunturalki tarteka suertatzen den kontu bada, lehen aipatu dut intensidade gutiko eleaniztasun bat edo badagoela gure eskolan pantaiak aparte utzita. Hori ere garapen bat egon delakoz biztan denan ikaseko 30 urtera mazkitor Amaiurko eskolan, eta ez du zer ikusirik. Pantaiak leheno apenas etzeuden, ze aizialdia dena zen karrika, eta gerozta gehiago bada, beraz presentzia gerozta handiago badute erdera horiek, ez? Baina, bueno, hori ere inflexio puntu garrantzitsu bat izan delakoz, espazio handitu zaiolakoz eta denborak handitu zaizkiolakoz, euskara ez diren bertze hizkuntza horiei. Baina, bueno, galderara etorrita, egia da ez dela batere baliabideik eskaintzen edo arras gutxi, baliabideak erran nahi dut giza baliabideak, suertatu zaigunean, beraz kudeatu behar izan dugu, egia da guk oso ikasle gutxi euskagula, eta kudeatu behar izan denean, eta gaur egun ere egiten denean, bueno, moldatu garela, izan dira estatu batuetatik inglesa bazutenak, Brasildik, portugesa, eta bueno, gutxi gora bera hurbileko hizkuntza dire gaztelaniarekiko batik bat, eta bueno, moldatu izan gara, hori moldatuz. Baina, bueno, hola, egia da, moldatuz, baina hori sistematizatu behar da, klaustro guzi elkartu behar duzu, kusi behar da nondik atera daiteken ordu baliabideren bat, nola berrantolatzen ditugun ordutegiak hori hartatzeko, eta horretaz gain, nola baitere tratatzeko eleaniztasun hori ikastetxean bai egiten dela, urtero erronka batzu badira, eta urteko programazio orokor bat, eta gero badira hobekuntza plan bat egiten dena, eta hizkuntza gaitasunarekikoan zer ronka ditugun urte horretan, eta horreta bertze, eta horiek bai egiten direla hizkuntza gaitasuna lau adar dauzkala, euskara gaztelera, frantsesa, inglesa, beraz hizkuntzaren trataera bateratuan hildo horretan planteatzen dira, esku hartze horien gisa horretara planteatzen dira, beraz klaustroan bai baditu ondorioak eleaniztasun horrek, elan egingo dugun moduarekikoan, eta hizkuntzarekiko, hizkuntza gaitasuna diren guziekiko, hausnarketa horiek elkarrekin egiten direlakoz. Baina gurasoekikoan hori aipatu dudan, moldatuz, itzultzaile lanak eginez ingleseko irakasleak edo frantseseko irakasleak edo dena delakoak unean une, Magredetik datorren familia baldin badira frantsesak ere, frantsesa ere uniztan aski baliagarri zaigun, naiz eta hoiendako guretako bezala, igual kolonizatzailearen hizkuntza izan, baina balio izan digu horretan ere bai. Eta gero, idatzizko hartu emanetan eta gisakoetan beti elebakarrez egiten dira euskaraz, ez bada, familiko kideren batek ez baldin badaki, edo erabat personalizatuak diren boletinak, notak eta gisakoetan, eta horietan, adibidez, orain banatuko ditugu honetan, famili baten kasua euskaraz eta frantsesez emanen dira. Ez euskaraz eta gazteleraz igual espero liteke gisara hegoaldeko eskola bat garelakoz, baizik eta gehiagotan suertatu zaigu euskaraz eta frantsesez eman bar izatea, noiz binka euskaraz eta inglesez, ondar urtetan euskaraz inglesez, edo euskara frantsesez eman ditugu, euskara ergara baino, gaztelera baino gehiagotan. Hori da gure gora konkretua, Nik igual orokortasunetik, itziar gure kasuan behintzat etorri berrien etorrera hone guztiak
implikazio zuzena dauzka ikastetxean. Aurrena, zuk aipatu duzun bezala, euskeraz ikasteak implikazio ditu neurrian, eta horrek nolabait berrikuntzan eta eraldaketan eta gure bikaintasunean ariketa egin dezagun, gonbidatu gintuen bezala, momentu honetan gonbidapen berri badaukagu. Nun da, etorri berriak ez dira etortzen 3 urterekin, etortzen dira 5ekin, etortzen dira 8rekin, 12rekin, ez dira etortzen gure gertu dauden eremuetatik, beste eremu batzutatik datoz, beste kultura batzutatik datoz, beste hizkuntza guretzat ez ezaguna dian hizkuntza edo erlijio edo ituretatik datoz, eta nolabait bada guretzat ariketa bat, etorri dan hori modu inklusiboan hartu, besarkatu eta ura euskaldun dut eleaniztun egiteko, nolabait ikaskuntza berri batzuk eskatzen dizkigu hezkuntzaren esparruan ere, ez? Irakaslea ohituta baldin badago, 3 urtetik goranzko bidean hizkuntza ikasten ari da haur bat ikusten eta bere garapena ikusten, irakasleak jabetzen denean 8 urterekin etorri zaion ikasle batek euskara irakatsi edo beste hizkuntzak irakasten ez dakila. Nola egiten da hori? Zen nahi hori iziat erakutsi, nahi hori ez dakit egiten. Oso modu erritmoa azkarrean dagokigu hori guztia ikertzen hastea, hori guztia probatzen jartzea eta lehen aipatu duzun laborategi berri horiek berriz ere sortzea. Nola irakaste zaio 8 urteko haur bati euskara, eta gainontzeko eta bere emozionalitatea kontuan hartu, bere egoera soziala, kultura eta beste edozein balio kontuan hartu, babestu, eta gure herritar egin, bera eroso egon dadin, bere gurasoak ere bai, eta hor kokatu dadin, eta bere ikaskuntza prozesu guztia baliozkoa eta bikaina izan dadin. Momentu honetan, laborategi oso primizia hundiko laboratiboa daukagu, non da hizkuntza gutxitu baten ari geran irakasten, etorri borri hori, eta inberean, berak behar ditun, bizitzarako behar ditun gaztelania, edo atzerriko hizkuntza izan frantsesa, ingelesa, edo besteren bat ere irakastea dagokigun, ez? Dagokigu bera ekartzea, bere familia ere ekartzea, gizarte honetako kide egitea, euskara irakastea, gainontzeko guztiak ere bai, eta kurrikuluna ere bai. Matematikak, gizarte, bere lagun artea, hori guztia ere txertatzea dagokigu, ez? Eta hor gaude momentu honetan, eta nik uste dut, bai pedagogiaren ikuspegitik, hizkuntzaren didaktikaren ikuspegitik, eta orokorrean sozialki daukagun erronkari begira momentu oso garrantzitsu baten gaudela. Bai, hau erronka berria da, danontzako ez da. Eta nik uste dut, horren aurrean ikastetxetan soluzio ezberdinak ari direla ematen, hori da interesgarria. Nola, eta nik uste dut, urrengo maienguruan ikusiko ditugula adibide interesgarria baita ere ez. Eta lehen esaten nuen bezala, besterik gabe, horri aurre egin behar izan dioten, eta aurre egiten dioten irakasle askok nolako sormena, borondatea eta gaitasunari diran erakusten, eta hori ahaztu egiten zaigu batzutan, beti ez dago gaizki arazotu esatea, baina uste dut interesgarriagoa dela, denontzat baliagarriagoa delako. Hau ere gai berari bueltaka gabiltza, jakina. Nolabait ikastetxe bakoitzaren proiektuaz asko hitz egiten da, eta lehen esan dut nolabait hizkuntzen irakaskuntza edozein irakaskuntza bezala, baina gurean bereziki oso eginkizun zientifikoa jarrera esperimental batekin joan beharko genuken zerbait bezala ikusi behar dugula, horregatik dauka zentzua proiektu, ikastetxearen proiektuaren proposamenak, ez da? Nola proiektu horietan eta zuek bizi dituzutenetan ze indargune izan dituzute
irakasle aldetik, ez dakit zuen ikastetxean irakasle asko ez zarete izango, pentsatzen dut, baina Talaian adibidez 82 irakasle zeratela esan duzu, dago zuzendaritza bat, esan nahi dut, zeintzuk dira, ze profiletako langileak izan dira, edo dira nolabait, eleaniztasun berri honek eta zaharrak, baina eleaniztasun guzti honek eskatzen duen proiektu horri bultzatu, dinamizatu, indartzeko baliatu dituenak, edo dituzuenak, edo nola lortu duzute. Hain zuzen ere formazioa, baina baita ere jarrera eta ausardia eta prestakuntza horrelako lan batean aurrera egiteko, laguntza eskatzeko, informazioa gurasoei emateko, zer dakinik, zenbat gauza egin behar diren. Guzti horretan, irakaslea, batzutan irakasle ez direnak ere, segurazki ongo dira ikastetxeetan badaude, gurasoak edo guraso elkarteak, eskola komunitatea zabalagoa da irakasleak eta ikasleak, baino, eta hor ere egon daitezke, ez dakit zerbait bururatzen zaizuen zuen ikastetxeetatik zentzu bertan. Bueno, 6 maistra gara, honetan Amaiurren, horietatik bat frantsesa eta aurrezkuntzako espezialidadea dauzka, o perfiloiek, bertze batek inglesa eta aurrezkuntzakoa, eta bertzeek, tutore edo dira. Orduan, bere birtuteak ere baditu, guti izateak, Arestian aipatu dudalako nola elkarrekin programatzen den, eta hizkuntzen trataera bateratu hori. Bai bada, nik uste klabe den, klabe zuzendaritza familia, klaustroa, elkarrekin joan izatea erabaki hartu zenean, lau hizkuntza horiek presentzia izan entzutela gure eskolan, Euskal Herrian presentzia duten gisa berian. Eta, inglesak igual gotiago, baina, igual bai pantaietan. Eta ustuk badela galdera potolo bat, Amaiurren bezala, igual Amaiurtik kanpo egin beharko genukena, eta da, adimen artifiziala gaur, eta hizkuntzek hain azkarki lotu direnean, ez? Eta inbertzeko garapen azkarra daramatenean, beraz badakigunean, epertainean, hemen seguraski tramankuluren bat jarrita, elkarrekin ez aldibereko elkarrizketa bat egiten alko dugula, aldibereko itzulpena egingo digula goztramankuluak, dena delako hizkuntzan ari diren bi pertsonen artean. Uste galdera dela Euskal Herritar gisara, ze hizkuntzatan nahiko nuke komunikatu ondokoarekin mediazio hori gabe, tarteko tramankuluri gabe. Eta orduan tartean sartzen dira alderdi afektibo, emozional, erlazional guzi hori, ez? Medioak mezu bat ere badakerrelakoz eta mediatizatutako gauzek, komunikazioaren teoriak erraten digun guzi hori, ez? Baditutelako zor intermediazio batzuk eta nolabait interferentzia batzuk ere bai. Beraz, norekin nahiko nuke edo zer herritarrekin nahiko nuke intermediazio hori gabeko eta tramankuluri gabeko elkarrizketa bat eduki ahal izatea. Eta orduan, berehala erantzunak gure eskolan behintzat ekarri zuena zen, gure ikasleek euskara biztan den euskalduna dira. Horretaz gain gaztelera eta frantsesa jakin bertzutela. Ez? Igual gure kokapen geografikoak laguntzen du horretan, baina igual, ez dakit, mapa horretan bertzetoki handitzetan ere egiteko moduko galdera da. Eta pixkat horrek bideratu du motivazioa azkeneko urtetan, ez? Eta hoixen, ez da bertze gauza gorri kontatzeko hor, zuzendaritza bat beti arrasgarbi izan duena kontu hori, eta klaustro bat, oso finkoa dena, eta eren ikustut hildo horretan gauzak aski garbi dauzkana. Eta arraselean hitza dena ere bai klaustroa. Zerra nahi du klaustrokide ia denek frantsesa, inglesa, gaztelera eta euskera egiten badakite. Eta horrek laguntzen du, famili bati boletina elebitan egin behar bazaio, edo zakizertako, edo har bat itzuli behar baldin bada, baina, hori 6 garelaik, erresa da, baina, badu ere intentzio bat horrek denak. Hori da.
Nik azpimarratuko nuke ikastetxe eleaniztun baten alderdi positiboenak, gu behintzat izan ditugun esperientzitatik eta ezagutzen ditugun ikastetxeak kontuan hartuta, izango litzakela bat zuzendaritza sendoa. Zuzendaritza bat argi daukana, euskara eta euskal kulturan ardazten den eleaniztuna sustatuko duela, eta ez bakarrik hizkuntza irakasleekin, klaustro guztiarekin, eta hori nola egiten, nola egingo duen, horretarako ze prestakuntza beharko litzaken, ze prozesu egingo litzaken garbi daukana, eta bide horretan nolabait gure kasuan hezkuntza sailak eskaini ditzaken prestakuntzak, aholkularitza guztia jaso, deitzen duena, etortzen dena, eskatzen duena, jarraipena egiten diona, eta urtez urteko hizkuntza proiektua egina daukana eta ebaluatzen duena. Behin da berriz, ebaluazio prozesuan, bere burua ebaluatzen ari dena. Bai irakasleekin harremanetan, gurasoekin harremanetan, edo baita hezkuntzaren aholkularitzarekin harremanetan. Usteet hori gako garrantzitsua dela. Eta horren ingurumarian irakasleak dira garrantzitsuak. Horrelako lidergotza batean irakasleak loratu egiten dira. Irakasleek beraien bokaziotik eta beraiek egiten dakiten horretatik hizkuntza prestakuntza jaso ondoren erantzun egiten dute, ekarpenak egiten dituzte, ikerketa proposatzen dute, ikerketarako elementuak eskaintzen dituzte, nik orokorrean horrelako testu inguruan irakasle gaituak, arituak eta ekarpen egileak ikusten ditut. Eta hor adibidez, gure kasuan Eusle programa bada etorri berriak euskalduntzeko programa, eta Eusle irakasleak ikusten ditut horretan benetan jantziak, motivatuak eta ekarpen egileak. Beraien egitekoa da eremu jakin batean ikasleak euskalduntzea, baina zuzendaritzarekin lankidetzan eta gainontzeko irakasleekin lankidetzan eta hor sortzen den koordinazioak gainerako guztia bustitzen du. Eta Eusle gela, Eusle ikastetxe bihurtzeko eragiketa proposatzen du, ez? Eta esango nuke, profil hori badaukagu. Eta maila batean, 80ko hamarkadan ez geneukan bezala, unibertsitateko adituak ere badauzkagu. Ikertzaileak badatoz, ikertzaileak etortze zaizkigu, Eusle ikertu nahi dugu, edo atzerriko hizkuntzaren irakaskuntza nola gauzatu nahi den ikertu nahi dugu, edo ahozko hizkuntzaren irakaskuntzan hau edo beste nahiko agenduke probatu, hori ere badago, eta horrelakoetan ere, esan dedana, zuzendaritza sendoak dauden ikastetxetan ikertu iten da. Eta hortik ikaskuntza berriak etortze zaizkigu. Ez da toki guztitan gertatzen, baina badaude. Eta horiek laguntzen digute maila batean, beste ikastetxeetara ere hurbiltzen eta prestakuntza eskaintzen edo nolabait urrats berriak ematen. Nik kontatuko izuet atzerriko hizkuntzen antolaketa gure institutuan nola dan, eta bilakaera nola izan dan. Zoi da pixka bat gure berezitasuna edo. Esan duen bezala, lehenengo mailatikan haste dia aukera dakate lehenengo hizkuntza bezala frantsesa edo inglesa hartzeko. Eta emango izkizuet datu batzuk ikusteko pixkat zen nola parekatze dian. DBH baten aurten dazkau 128 frantsesa, 60 inglesa, DBH bin 146 frantsesa, antzeko, DBH irun 131, DBH lauen 61, hau izan da pixkat gailurra joduna, ez da arruntena, eta gero batxilergoan berriro beherakada bat etortzea, 129 dakau bai lehenengo mailan eta bai bigarren mailan. Zatikan, honen arrazoia da, askok usapan, nota ona lortu nahi duten hortan, iruditzen zaie inglesan emaitza hobia lortuko dutela, eta orduan naiz eta DBH-en frantsesain batzuk saltu emate due batxilergoan. Eta, egia da, aurten USA froga frantsesian esan dela mailaz jetxingoala, horrek esan nahi du printzipioz erresagoa izangoala eta emaitza hobiak lortuko dituztela ikasleek, eta ikusiko dugu hausnarketa bat inbiar dut, eta EAC bilakaera dakaun.
hoi alde batetik eta gero guk honez gain, bueno, egia esan, inglesa baino gutxillo, ikasle gutxillo ditugu, baino eta normalian perfila esan genezake ikasle onak diala. Baino gehitzen dijoa zen nenean, aniztasuna ere, haunditzen dijoa. Bigarren hizkuntza bezala, derrigorrezkoa da eskaintzia, orduan eskaintze dugu, eta DBH baten urte batzutan ateratzen da taldia, frantsesian, inglesian inoiz ez, eta baino normalian ez dauka jarraipenik. Bigarren mailan ja ez dauka jarraipenik. Horrek esan nahi du, gure indargunia dela frantsesa lehenengo atzerriko hizkuntza bezala. Baino, badia urtiak ez detatera aztarna ze urtetan hasi gina, baina badakit 2013tikan ja Delf eskoler egoitza ofiziala gehala talaia. Honek zesan nahi du, ikastetxea etortzen diala azterketa itea, eta gure ikasleek dakatela aukera, A2 ere noiz baite egin dute, baina batez ere B1 edo B2 azterketak egiteko. Orduan, gure ikasleak aurkezte dira azterketa hoieta, eta nahiko emaitza arrakastatxoak lortze ditugu, azken 4 urtetan 188 gainditu dute. Hor gertatu zen gauza bat, DBH lauen, DBH osuan atzerriko hizkuntzak 3 ordukoak dira, baina DBH lauen 4 ordukoa zen. Baina 2022 ustet, edo 2023 legia aldatu zen, eta ordu bat gutxillo jarri zen frantsesekua. Gelditu ginen pixkatan kamoz, egu klasetan prestatze genituen azterketak egitea, eta ikusita, igual, ezingo geniola eskaini denbora nahikoa, erabaki gendun hautazkoa jartzia B1 prestatzeko DBH lauen. Orduan, gure ikasleek dakate lehenengo atzerriko hizkuntza frantsesa ikastia, gehi hautazkoa B1 prestaketa egitea DBH lauen. Eta hurrengo urtean, eskaini gendun batxilerguan 4 orduko ikasgaia da, eta konpartitze deu 4 orduko ikasgaioi euskera mintegiakin, eta orduan dazka B2 prestatzeko 2 ordu, eta beste 2 ordu frantsesa. Kasu hontan, ikasleak aukeratu dezake euskera eta frantsesain, edo euskera eta inglesa. Oikola pixka bat berezitasun gisa jakin dezazuen. Alegia, gure lehenengo hizkuntza, atzerriko hizkuntza, eta gero hautazkotan, pixka bat eskaintza propioa daukala zentruak. Eta honek zerremategu prestigioa hitzaztet erabiliko, zeinak ikeleno, eta prestigioa ez digo ematen, baino sendotu iteu pixkat gure, azkenian gure lana. Eta ze ikasle gehienek, aurkezten dianek, azkenian titulo bat lortzeute. Gure zentruan baita ere garrantzia handia dakate elkartrukeek. Urte aspalditik, 2010 urtetik, DBH 3. mailan elkartrukiak inditugu urte luzez Bretainia, eta azken urtetan horre saiakera batzuk inditugu, eta aurten berriro martxan jarri dut Toulousea elkartrukia. Eta honen bide honetan, azken berrikuntza edo izan da, Erasmus Plus akreditazioa eman digutela, eta horrei esker, aukerak zabaldite iala, eta eskein ikasleei, guretzat hain garrantzitsua den, batez ere, ahozkotasuna lantzeko komunikazioa, gertatzea gure klasetan, ikasi jakin baina gero ez diala, gai askotan lotxatu ite dialako, ez dutela pausoi ematen, orduan, motibatzeian, helburu horrekin, elkartruke hauek martxan jartzen ditugu, lehengo hastian justu hain zuzen onduzian Toulouseko ikasleak bertan,
Eta, bueno, hoik dira pixka bat guk ematen ditugu, bueno, martxan jarrita dazkagun baliabideak. Eta, bueno, uste dut, momentuz. Uste dut urrengoari denborak kenduko diogula, baina gutxienez minutu pare bat edo 3 galderarik balego, hortarako ere aukera eman behar dugu. Eta barkatu behagian, ez dut denbora oso ondo kudeatu, baina, bueno, barkatuko deita Maiak. 5 minutu lapurtzen baliot. Bueno, dirudien ez dana garrik putzi dugu. Mila esker entzuteagatik eta orain... Urrengoa gaztelaniaz izango da, beraz, jardunaldi hau amaituko dugu 3. maila, gela eleaniztunei buruz, gonbite egiten dio nirekin etortzera, Amaia Rodríguezi, Katalin Dualde, Maialen Perri eta Libe Otsoa, haietako bakoitzak aurkeztuko du bere proiektua eta bere ikuspegia, eskerrik asko. Eguerdion, mila esker oraindik ere hemen zaudeten hoi. Mila esker Reziko ekipari konfiantzagatik, plazer handia da Jason eta Itziarren ondotik hitza hartzea. Eta, dakizuen bezala, gaurko egunaren logika antolatu genuen, pixka bat orokorretik konkretura. Eta beraz, 3. hitzartzea eta maila inguru hau izango da gelako praktiken ingurukoa. Beraz, nire hitzartzean aipatuko ditut edo nahi nuke zuek ulertzea dispositibo elebi edo eleaniztun esaten dudalarik, sekuentzia didaktikoak, proiektu komunikatiboak, eskuartze didaktikoak, pixkat bakoitzak zuen esparruan ematen dio zuen izena, lehenagotik eta helburu konkretu batzuekin planifikatutako jarduera multzo bati, bai? Eta nire hitzartzean 3 galderari erantzuten saiatuko naiz, eta gero maila inguruan, pixka bat galdera horiek ere modu zeharkako batean seguruenik landuko ditugu, eta izango dira, dispositibo eleaniztunetan hizkuntza bakoitzari zein toki eman eta zein irizpideren arabera, nola eraiki hizkuntzen eta gaien edo arloen arteko dispositibo didaktikoak, eta D ereduan, eta hau da pixkat, saltza sortu dezaken galderetako bat, baina biziki niri interesgarri egiten zaidana, D ereduan hizkuntza hegemonikoek zein rol jokatu behar luketen. Beraz, pixka bat goizetik aipatu dira, Jasonek dagoeneko aipatu du, hezkuntza eleaniztunaren oinarria edo abiapuntua da isolamenduan irakasten ziren hizkuntza horiek, pixka bat elkarreraginean irakasterako bidea egitea. Beraz, hizkuntza bat, formula bat, irakaskuntza bat edo dispositibo bat, formula hori iraultzea nolabait. Hainbat arrazoiengatik, baina bada arrazoi pertinente bat, eta da jendarte eleaniztunetan sortzen diren testu guztiak eta ematen diren elkarrizketa guztiak ez direla elebakarrak, ezta? Eta maila informalean gertatzen da, baina maila formalean ere bai, seguruenik ni bezain ohituak zaudete, gaur gertatu den bezala, ekitaldi ofizialetan, baina baita ere guraso bileretan, edo elkarte bileretan, hainbat hizkuntza txandaka erabiltzera, ezta? Beraz, iruditzen zaigu, realitate hori eskolak ere irakatsi dezakela nolabait. Ez bakarrik hizkuntza gaitasuna, baizik eta hizkuntzen kudeaketa, eta zeren arabera noiz nola egiten den, bai? Eta beraz, Itziarrek behin da berriz esan duen bezala, proposatzen duguna da ingenieritza didaktiko bat egitea, eta pixkat hitz horrek ematen du olako, ez dakit, irakasle bati eman diezaioke beldur edo bertigo pixka bat, baina egiten duzue irakasleok dagoeneko, esperimentatzen duzue geletan, ni irakasle izan naiz, eta ez nuen horren kontzientziarik, baina gero atzera begira esaten dut. Ai ama, egunero gelara joaten garenean
lehenagotik prestatutako zerbaitekin ez dakigu oso ondo zer gertatuko den. Nahiz eta 10.000 aldiz egin bergauza, ez da sekula 2 aldiz berdin ateratzen. Eta beraz, gure proposamena da, edo ezinbestekoa iruditzen zaigu, hizkuntza bakoitzaren lekua dispositibo horietan 2 irizpide aintzat hartuta programatzea. Batetik helburu didaktikoak, zer da lortu nahi duguna hizkuntza bakoitzean, eta bestetik baldintza soziolinguistikoak, nundik abiatzen gara, nun ari gara irakasten. Berdin irakatsiko ditugu euskara, baina baita ere, eta horre norari hartuko diot, copyrighta eskatuko diot, bigarren erdara dena, beraz, lehen erdara eta bigarrena berdin irakatsiko ditugu mapa horretako puntu ezberdin guztietan, seguruenik ez litzateke behar, bai? Bilan aipatuko ditut, kasu honetan ikerketa lanak dira, eta irudituko zaizue trampa pixkat egiten dudala, baina gero itzuliko gara terrenoko lanetara, eta alere defendatu nahi dut ikerketa lanak egiten ditugunean ere, nolabait egiten duguna dela irakasleok egiten duzuena, baina beste denbora batzuetan, eta beste medio gehiago emanez, bai? Eta orduan, lehenik aipatuko duana, Ana Aldekoaren tesi lana da, tesi lan batek bakizu ezen bat, ze volumen daukan, eta hemen diapositiba batean sartu dute, beraz dira, zinez zertzelada batzuk, baina Ana Aldekoaren lana importantea da guretzat, batetik ahozko azalpena irakasteko sekuentzia didaktiko bat implementatu zuelako, 3 eleduna, horregatik deitzen da gure ikastola en 3 languages, eta Bilbon egin zen, beraz, testuinguru soziolinguistiko aski erdaldunean. Eta lan honen irakaspenetako batzuk dira, sekuentzia didaktiko hortan, euskarak zeukala leku nagusiena, 15 jarduera egin ziren euskaraz. Ingelesez 5 jarduera egin ziren, eta gaztelania 3 momentutan erabili zen, baina ez baitez bada, jarduera moduan, baizik eta kontrol zerrenda moduan. Hau da, irudikatzeko, sekuentzia horretako modulu ezberdinetan, ze hau ez dizut esan lehen, baina alternantzia 3 mailatan egiten zen. Moduluetan zegoen alternantzia, hau da, ariketa guztiak euskaraz, bat ingelesez, eta bukaeran, eta orain arte landu duguna gaztelaniaz nola egingo zenukete. Edo badakizuela gaztelaniaz esaten, orain arte esan dudana, nanana, eta ikasleek esaten zuten, bai, gaztelaniaz esaten zuten, bai? Hori izan zen gaztelaniaren lekua sekuentzia honetan. Alternantzia gertatzen zen ere, ariketa berean gertatu zitekeen batzuetan, eta batez ere, alternantzia gertatzen zen ekoizpenean. Hau da, Anak ikasle horiei ekoizteko eskatu zien testua 3 eleduna zen. Ikasle bakoitzak zeuzkan 2 hizkuntza uste dut, eta beraz, 2 momentu ezberdinetan interbenituko zuen. Testuaren helburua, salpen testu horren helburua zen, beraien eskola aurkeztea gurasoei eta Irlandatik etorritako elkartruke testuinguru batean, bai? Beraz, hizkuntzen erabilerak ere bazuen justifikazio bat. Lan honek zer erakutsi zigun, dagoeneko beste lan batzuen ondorio zer, baina argitan eman zuen, hobekuntzak ageri zirela 3 hizkuntzetan, hainbat elementuri dagokienez, testu antolatzeinen erabilera, aldiz denboren zuzentasuna, esango zenaren esplizitazioa, jarraian nire eskola aurkeztuko dizuet, eta izan ziren muga batzuk bereziki ingeles mailari lotuak, baina transfer horiek 3 hizkuntzetara eta beraz gaztelaniak leku txikia izanik ere jaso zituen euskaraz eta ingelesez egindako lanaren onura. Adibide honi jarraiki, montatu genuen Ibon Manterola eta Jon Kazena nire tesi zuzendariekin nire tesia, pixkatanaren lanetik abiatu ginen. Beraz, hau da, bigarren implementazio lan bat, berrizten da. Orduan, ahozko handia hartu genuen, ahozko handia basoko azterketa bat da, agian batzuei ezaguna ingo zaizue. Azterketa hori frantsesez pasa behar dute ikasle guztiek, baina badago salbuespen bat, eta da hizkuntza eta literatura hautatu duten ikasleena. Hizkuntza eta literatura euskara hautatu duten ikasleek txandakatze bat egin dezakete azterketa hortan. Aurrez determinatutako txandakatze bat, ez du ikasle bakoitzak erabakitzen.
bai? Orduan, geneukan testu erreal bat elebiduna, eta proposatu genuen sekuentzia didaktiko bat egitea berdin, baina Anaren ereduari jarraiki, baina elebidunean, bai? Eta orduan, 15 jarduera euskaraz proposatu genituen, 5 jarduera elebidunean, esan nahi du, irakasleren eta ikasleen arteko hizkuntza beti euskara zen. Baina batzuetan irakasleak euskaraz egindako lanketa hortan esaten zien, parte hau azterketan frantsesez ere egin beharko duzue, hola agindua da. Beraz, nola egingo zenukete frantsesez, bai? Eta ikasleek, beraz, elebidunean prestatu behar zuten. Eta frantsesak izan duen lekua hor ikusten duzu hemen urdinez, nahitara ez dira irakurtzen justu koloreak ikusteko. Urdinez direnak dira, nolabait, iturria edo ulermena frantsesez zuten harik. Eta orduan, gure lanaren emaitzak, alde batetik analdekoak aurkitu zuena konfirmatu zen, gertatzen dira transferentziak eta frantsesez garatzen dira esplizituki landu ez diren gaitasun diskurtsibo batzuk ere. Adibidez, epaimaiarekiko harremana landu genuenean, euskaraz, beraz kontzientziazio prozesu bat egin genuen, nor dira epaimaian direnak, zein hizkuntza hitz egiten dute, zer espero dute gugandik eta bat. Eta ohartu ginen frantsesez ikasleek bu edo bigarren pertsona gehiago erabiltzen zutela ondo testuetan, guk esan gabe zuzenean, bai? Eta badira hainbat transfer gertatu direnak. Eta aldi berean, euskarazko testuak hobetu ziren, bereziki argudiaketaren aniztasunari dagokionez, erabiltzen zituzten literaturre referentzien osotasunari zegokionez, eta bar. Beraz, ondorioa da, lanketa honek hobetu duela ikasleen euskarazko ahozko gaitasuna, frantsesezkoa ere bai, eta batez ere, eta orain harakatu nahi genuken, adar bat da, sekuentzia hortan egin den lanketa soziolinguistikoak ahaldundu dituela ikasleak beraien erabaki linguistikoak hartzerakoan. Eta horregatik, ondoko urratsetan defendatuko dugu hausnarketa soziolinguistikoa ezinbestekoa dela hiztun aktiboen sorrera hortan eta bederen haien erabaki linguistikoak kontzienteki hartuko dituzten hiztunen formakuntzan. Orduan, bigarren galdera, nola egin hizkuntza eta arloak uztartzen dituzten dispositiboak sortzeko. Honeta hau proposatzeko lehen oinarria da murgiltze ereduetan ere irakasle guztiak hizkuntza irakasle ere badirela, hau da, historia euskaraz irakasten baldin baduzu zonalde erdaldun batean, edo euskaldun batean. Euskara irakasle ere bazara historia irakasle izateaz gain. Ez bazaudetea ados galderen tartzea erabili. Eta beraz, oinarri hontatik abiaturik proposatzen ari garena, Ibon Manterorarekin azken aldietan aktiboki eta irakasleekin kontaktuan da, nolabait euskara irakasleak bihurtzea erreferente zentzu batean, eta lankidetzan ematea gaietako irakasleekin, irakasle horiek historian testuak lantzen dira, matematikan testuak lantzen dira, ahozkoak zein idatzizkoak, artean, musikan, bai? Beraz, nola egin dezake musikako irakasle batek jakiteko bere ematen dituen testu horiek bat egiten duten bere ikasleen mailarekin, bere ikasleen euskara helburuekin, lankidetza da bidea, bai? Eta hori, arloetan ere eguneroko atazetarako kompetentziak lantzen direlako, gehi hizkuntza akademikoa lehen ere aipatu duguna, bai? Orduan, honen adibide batzuk azkar-azkar, Txomin Aresti ikastetxean, Ortega eta Anakabek 2015an bildu zuten esperientzia bat, eta oso gomendagarria da, liburu hau ez baduzu ezagutzen, joan zuen liburutegira eta hartu, bailen. Esperientzia hontan, koordinatu zituzten LH 4, 5 eta 6 mailetan, ingelesa, euskara, gaztelania, ingelesa eta ingurune. Beraz, ingurunek jartzen zuen gaia, eta hizkuntza bakoitzean, mailari eta helburuei egokitutako testu generoak lantzen zituzten. Hemen dauzkazue landu zituzten testuetako batzuk,
txosten zientifikoa, iritzi artikulua, ez da bai da, ahozko azalpena, beraz idatzizkoak eta ahozkoak. Eta gaiak ziren osasuna, landareak, makinak, intsektuak. Beraz, arloak ematen zuen gaia, eta hizkuntzak ematen zuten testu generoa eta pixka bat zein einetan landu behar zen. Detaile gehiago nahi baituzue. Eta beste adibide praktiko bat, berri-berria, duela hilabete eskaz, Ibon eta biok, Magidel Pesek gonbidaturik, joan ginen, Ipar Euskal Herriko sail elebidunetan irakasten duten irakasleekin lan egitera. Eta beraz, pixkat hegoaldeko ikuspegi batetik da, B eredu bat, eta irakasle hauek dira, usu, edo askotan, beraien zentroan Euskara erreferente nagusiak. Hau da, ikasleek beraiekin bakarrik entzuten dute Euskara. Bai? Eta beraz, helburua zen, lehen esan dudana, Euskara irakasleak eta gaietako irakasleak elkarlanean jartzea. Eta egunaren bukaerako helburua zen, pixkat gaietako irakasle horiek proposatzea elkarlanean, zer egingo luketen testu generoen irakaskuntza elkarlanean egiteko. Eta adibide polit batzuk dira, kirola eta euskara uztartuz, artikulazioak berotzeko jarraibideak, lehenengo poster batean, eta gero egunero kirol saioaren hasieran ikasle batek hartuko luke rola bestei esplikatzeko, lehenik zer mugitu, gero zer, esan genuen bezala, badakizuenez, eta matematikan grafiko baten azalpena, matematikalariak usu dira klasikoagoak. Musika, artea eta euskaran korrikaren iragarpen post bat. Eta beraz hor, lankidetza bat, idatziz, baina egin daiteke bideo txiki bat, eta bar. Ze onura identifikatu ditugu dagoeneko, bigarren urtea da formakuntza hau ematen duguna elkarrekin, eta joan den urteko irakasle batzuk esan digute dagoeneko, euskara irakaslek hartzen dutela olako erreferente edo aditu rol bat, pixkat alduntze txiki bat badagoela, eta lankidetza sortzen dela, sustatzen dela. Eta badela aukera bat, edo parada bat, elkarrekin hausnartzeko eta metodoak bateratzeko ere. Eta azken pirtzelada bat, ezaki denboraz nola noan, beste meloi bat, baina oso pertinentea dena gaurko foroan, da hizkuntza hegemonikoen lekua edo murgiltze ereduan. Esan dugu, ikerketa lanek, baina zuen esperientziak ere, demostratzen digu euskaraz egiten den lanketak aberasten dituela gure ikasleen gainerako hizkuntzak ere, eta bereziki, sozialki, indarra duten hizkuntza horiek. Bai, gaztelania edo frantsesa gehienetan gure kasuan. Orduan, goizean Iñaki Arrutik esan du, euskaran zuhaitzak eta apaisak, ezta? Eta hori gaur egun badakigu ez dela egia, programetan badagoela soziolinguistika, badagoela beste gauza batzuk, baina agian hartu dezakegu ari hori eta arindu pixka bat, euskara gaian jartzen dugun espektatiba guzti horiek, agian hizkuntzen artean banatu daitezke. Gaztelania edo lengua espainola edo lengua castellana irakasten denean Hego Euskal Herrian lantzen da soziolinguistika? Lantzen da hizkuntza hegemonikoa dela, zergatik den hizkuntza hegemonikoa, nun den hizkuntza hegemonikoa, zein funtzio dituen hizkuntza horrek? Nik gaztelania irakaslea izan nintzen zehazkan, behin da, eta programetan lantzen zen Latinoamerikan espainolaren edapena, forma ezberdinak, eta bazen alere historia eta soziolinguistika pila bat, eta nik hor ikasi nuen, edo hor formatu nintzen lehen aldiz. Beraz, iruditzen zaigu pentsatzekoa dela, hizkuntza hegemonikoetan ze joko almen daukagun. Eta azken puntu bat, bukatzeko, berdin atzerriko edo hurbileko hizkuntzetan edo bigarren erderetan. Berdin irakatsiko dugu frantsesa Hondarribian edo Bilbon, agian bai, edo Madrile, esan nahi dut, ze harreman historiko dauka gure, bai? Eta aldi berean, ingelesak ere zein funtzio bete ditzake, zein funtzio betetzen ditu eta zein funtzio bete ditzake. Anaren lanean ikusi dugu, transfer batzuk jasotzen ditu, beste batzuk agian berariaz landu behar dira. Baina, pixka bat isolamendu hortatik ateratzeko eta euskarari nolabait aire pixka bat emateko beste gauza batzuk landu daitezen,
banaketa hori egin daiteke, bai? Eta, ara. Zan, moment. Da? Bai. Ongi, beraz. Gure main inguruan, azken 3 gonbidatuak, badugu Katxalin Dualde, Bidarteko UABia ikastolan irakasle izan ziren, eta garai hartan egindako eskuartze bati buruz hitz egingo digu Katxalinek, baina gaur egun Senpereko Zaldu ikastolan irakaslea da, eta beraz, zuen eskuartze hortan, euskara eta frantsesaren arteko trataera bateratua azalduko duzu. Badugu Maialen Perri, izan zena, beraz, Arnegi Luzaideko Mugaldeko 2 eskola elkartuen segipena egiten du badira urte batzuk, lehenik Hezkunde Nazionalean aholkulari pedagogiko gisa, eta gaur egun tesi bat, ikerketa bat abiatu duzu eskola horietan, kontatuko diguzu gehiago, eta Libe Otsoa Donostiako Larrun ikastetxetik HH-ko irakasle eta beraz murgiltze bikoitza proposatzen zue Larrunen. Orduan lehenik utziko dizuet hitza bakoitzari 10 minutuz esplikatzeko zein den zuen esperientzia, nondik heldu den zuen eskola eta geletara hizkuntzen trataera bateratua aplikatzeko behar hori. Eta adibide konkreturen bat ematen aldu zuen ere, pixkat nekatuta gaude denok eta konkretuak lagunduko du. Egunon deneri, beraz guk Bidarteko ikastolan 2022-2023 ikasturtean abiatu ginuen esperimentazioa, Sehaskako hezkuntza aholkulariak Regine Elosegik luzatu zigun proposamena, Bidarten beraz, hizkuntzen trataera bateratuaren esperimentazioa plantan ezartzea eta bizitzea. Eta beraz, Ibon Manterola eta Sehaskako euskara arduraduna zen orduan, Magi Sarasuaren laguntza ukan ginituen horren eramaiteko. Beraz, helburua zen hizkuntza batean lantzen ditugularik eta lortzen ditugularik gaitasunak, aurrek barkatu, lortzen dituztelarik ahozko edo idatzizko gaitasun horiek transferentziaren egitea beste hizkuntzara. Hau da, euskaratik frantsesera edo frantsesetik euskarara. Gero zehaztuko dut zehazki zer egin ginuen, zehazkiago. Eta transferentzia horren helburua da errepikapenen saiestea. Janai baitu iz. Frantsesean lantzen badugu nozio bat, euskaran berdina denean ez dugu berriz zerotik asterik. Eta alderantziz euskaratik frantseserat. Eta gero esperimentazioa sakondu ginuen, ahozkotik idatzira eta idatzitik ahozkora, transferentzia hainitz sortzen entxatu ginen, eta guk zubiak deitu ginituen irudiagatik, irudi polita edo adierazgarriago atxemaiten ginuelako transferentzia hitza baino. Beraz, zubiak sortzen entxatu ginen euskaratik frantsesera, frantsesetik euskarara, ahozkotik idatzira, zer nahi zubi sortzen eta proposatzen ere aurrer gaitasun horien elkar lotzeko eta sendotzeko. Beraz, gure lana abiatu ginuen eta oinarritu ginuen azalpen testuaren inguruan. Azalpen testuaren inguruan, beraz, euskaran hasi ginuen proiektua idatzian, aurrek behar zuten sortu itsas animalien enziklopedia bat, beraz, aur bakotsak hautatu behar zuen itsas animalia bat, eta artikulu zientifiko bat idatzi huni buruz. Beraz, ez ginuen sekulan landu artikulu zientifikoa, maila antzidut zehaztea barkatu. Lehen hezkuntzako 4 eta 5 mailakoak ziren, 10 urteko aurrekin. Eta beraz, hasi aintzin, aurre testu gisa, ikusteko pixka bat zertan ziren haurrak artikulu zientifikoari buruz, galdegin genien autuzko animale baten inguruan idaztea artikulu zientifiko bat. Hola,
Are, guazen. Eta gero, aurre testu horiei esker, pundu bat egin ginuen, zer badakiten egiten, zer ez dakiten egiten, zer landu beharko dugun lortzeko artikulu zientifikoaren eraikitzen. Eta horren ondotik abiatu ginituen beraz erregulazio saioak landu behar ziren pundoien inguruan, eta ondotik beraz ekoizpen finala sortu ginuen itsas animalei buruzko entziklopedia. Hori lehen fase batean. Ondotik, ez dira ber momentuan lantzen azalpen testuak euskaran eta frantsesean, usteko tarte bat nozioa eraiki hizkuntza batean, eta egina delarik ondotik egiten dugu transferentzia zubi huri beste hizkuntzarat. Beraz, frantsesean ondotik bigarren garai batean, ahozko aurkezpen bat egin behar zuten aurre historiako gune leku baten inguruan. Bati buruz, barkatu. Hor ere aurre testuak egin zituzten, eta gehitu ginen, horroitzen zirezte euskaran landu zinuten, idatzi zinuten artikulu zientifiko bat itsas animalei buruz. Zer baliagarri izanen zaizue lan hortatik, zuen frantsesezko ahozko aurkezpenaren egiteko. Eta hor, zubi bat plantan ezartzen da, euskaratik frantseserat landua eta idatzitik ahozkorat. Eta hor aurrek ulertzen dute, eta ikusten da, bai hori egiten aldugu, eta jaiten dute, eta horakoak badakigu ari girela zerbait lortzen, zerbait sortzen haien buruetan, eta bikain, lortu dugu zerbait. Beraz, bazen aintzina. Eta ohartu ginen aurre testuen ondotik, beraz, frantsesean, azkenean egitura barneratua zutela, baina gehiago eskastutela, hor aldeuntan ahozko aurkezpenari doazkion ezaugarriak. Ahozkoa hariketa komplexua da, aurrentzat baino gehiago. Beraz, adibidez, publikoaren agurtzea, hitza partekatzea, publikoari begiratzea, hainbat ezaugarri ez zituzten. Haiek deplauki botatzen zuten ejan behar zutena eta bukatu zen. Beraz, erregulazio saioak gehiago itzuliak izan ziren ahozko aurkezpenari zuzenduak ziren ezaugarrietan. Eta hor, beraz, frantsesean ez ziren zerotik abiatu. Jadanik landua zutelako euskaran, zer nola eraikitzen dugu artikulu zientifiko bat edo azalpen testu bat. Beraz, hori zen bigarren fasea, eta azken fase bat ere eraman ginuen esperimentazio hortan, etxean eraman zuten errezeta bat, eta argazkitan hartu zituzten urrats desberdinak. Eta kontsina zuten, argazkietan oinarrituz, etxean eraman duzuen errezeta aurkeztuko duzue. Eta hor ere berriz zubi bat sortzen dugu. Horroitzen zirezte, frantsesean landu duzuelarik ahozko aurkezpena aurre historiako gune edo leku bat aurkeztean. Ados. Zer baliagarri izanen zaizue lanketa hortarik, euskarazko errezetaren aurkezpenaren egiteko. Eta hor berriz zubi bat sortzen dugu eta edo zubi proposamen hori eskaintzen diegu. Eta berriz ariketa lortu zuten, petxoa izan zen gehiago instrukzioak eman zituztela, eta ez zutela azaldu eraman zuten errezeta. Hiru aholtze hautsi eta irina gehitu. Ados. Aldiz, ahozko aurkezpenaren ezaugarriak barneratuak zituzten. Agurtu zuten, haien ikaskideak agurtu zituzten, gorputza erabili zuten erakusteko, argazkian erakusteko, plano bat aurkeztu zuten, bukaeran eskerrak eman zituzten, galderarik ote duzue, ikain. Lorpen txikiak baziren, mena lorpenak baziren zubi horiei esker eta praktikoa dena erakasle gisa da ez dugula zerotik asterik zubi horiei esker. Eta horrek errepikapenak saiesten ditu eta denbora irabazten dugu, eta azkenean uste dut erakasle gisa gehiengoak denboraren atzetik ari girela, ez? Beraz, zinez baliagarria izan zen. Baina biztan dena hori guztia lortu aintzin,
lan sakon bat eraman ginoen, beraz, jamezala, Regin, Ibon, Madi, eta beraz, bidarteko ikastolako frantses erakaslearekin. Lehen lana izan zen urteko programazioan elkarrekin sortzea eta adostea. Eta hori berrikuntza handia zen, zenta orain arte usaia ginuen, frantseseko erakasleak bere sokoan eta euskarako erakasleak bere sokoan, bakotsak bere progresioak bere aldetik sortzen ditu, bere helburuak finkatzen ditu, bere sekuentziak eramaiten ditu, gai batzu aman komunean, elkarlanean ari ginen, baina egia da sortze hori ezkinuela elkarrekin egiten, beraz. Deia hor, elkarlan handi bat plantan eman behar da. Eta beraz, programazio horren eraikitzeko, hainbat irizpide kondutan hartu behar ginituen, hau da, testu ekoizpen mota desberdin eta anitzak proposatzea, baina gara iguziz, bi testu lantzen ginituen. 6-7 hastez, guti gora beraz, bi testu mota lantzen ginituen. Ondotik, beste irizpidea zen, testu mota horiek edo proiektu horiek nahiko konkretuak izan behar zirela ikasleentzat, beste naz debaldetan zen. Behar ginituen proposatu eta aurkitu, eguneroko bizian sortu beharko zituztenak edo biziko zituzten egoera eta ekoizpen batzu. Ondotik horreka atsenan biztan dena ahozkoa eta idatziaren artean. Eta azkenik euskara eta frantsesaren arteko txandakatzea. Zaindu ginuen ere euskarazko ahozkoan ez zerotik abiatzea. Hau da, erabiltzea frantseseko ahozko gaitasuna euskararena aberasteko. Bidarten kontekstua da haurrek errestasun gehiago dutela haien buruaren adierazteko frantsesez. Beraz, erabiltzea goxotasun edo erosotasun hori justuki ahulagoa den hori azkartzeko, sendotzeko eta pixka bat gora tiratzeko. Eta erakaslea lanaren aldetik ejan bezala ez gira zerotik abiatzen eta erabili frantsesez dituzten oinarri edo nozio horiek, euskara pixka bat gora tiratzeko. Beraz, hori izan zen lehen lana. Eta bigarren lana ere, beti elkarlanean, eredu didaktikoaren adostea. Hori beharrezkoa da, ezinbestekoa da, adibidez, azalpen testuarena, adostu ginituen, beraz, artikulu zientifikoaren ezaugarri guztiak adostu ginituen. Zenta, zubi baten eraikitzea bikaina da, baina zubiaren bialdetan ez bada bergauza, zubia debaldetan da, eta aurrak pentsatzen dut gehiago nahasten ditugula besterik baino. Beraz, importantea zen, zubien bialdetaik ezaugarriak izaitea aurrentzat, eta horrek zuen permititzen ere zubi hori onuragarria izaitea eta eraginkorra izaitea ikaspenetan. Jarra bidarteko esperimentazioaren zat. Egunon, martxan da? Bai. Lehenik ezan, Arnegita Luzaideko irakasleak gogotik hemen egongo zirela, baina gelan dira. Eskola eguna da. Eta ni naiz irakaslea, han ere ez, beraz ez dut uste nire azalpena hain zehatza izango denik, beste manera batean joko dut. Ezan, hasteko, esperientzia duela 10 bat urte hasi zela, 2015ean, eta oso, nola ezan, esperientzia hori muga batek adierazten zuen, edo maja lodi batek, eta bi errealitate edo bi eskola desberdin adierazten zituen momentua zen. Eta horrekin, garai hartan ikuskaritzak, akademiako ikuskaritzak, frantziakoak, proposamen bat buzatu zuen Nafarroako hezkuntza departamentuari, proposatuz, bi eskola tipi horiek, landa eskola tiki horiek, elkartzea. Haien kopuruak, ikasle kopuruak behititzen baitziren, eta salbatzea jen, edo mantentzea jen. Eta hola abiatu zen proiektu edo elkartze, edo bi eskola elkartze horren proiektua. Eta nola aipatzen dizuedan
errealitate desberdinak, baina oso fite hezkuntza taldeak alde batean eta bestean ohartu ziren ez zirela hain desberdinak ere, eta bai bazirela puntu komun edo hasteko ezaugarri partekatuak eta bistan dena euskara eta euskal kultura. Baina, ejan behar da ere bai, eskolak hala ere, haien funtzionamenduetan, izan ahnegin eskola elebakar frantsesa, beraz, euskararen irakaskuntzarik bat ere ez eta gaztelania, eta uste dut bai doi bat ingelesa. Eta bestalde, luzaiden, eta hor, ahatik, de eredua, beraz euskarazko murgiltzea, eta gaztelania eta frantsesaren irakaskuntza progresibo bat ere eskaintzen zuena. Beraz, bi errealitate horiek, edo nola egan, bi hezkuntza talde horiek hasi ziren gogoetatzen, eta batzen zituen euskara baitzen eta euskal kultura baitzen, hola abiatu zen euskara ardatz, izan behar zuen proiektu aman komuna edo proiektu pedagogiko eta hiru eleduna azkenean, zeren bai euskara ardatz, bai hori batzen gintuen hizkuntza, baina ere bai agertu ziren oso fite frantsesa eta gaztelaniaren beharra. Orduan, egia da testu ingurua aipatu dut maja edo muga hori, baina azkenean proiektu amankomun horrekin, bi eskola elkartze horrekin, muga hori lausotzen joan da, eta bilakatu da azkenean mugaldeko edo aukera behiak eskaintzen dituen eremu bat. Eta hortarako hemendik goiti, egia da Ibonekin gogoetatu, Zamaiarekin, erabaki dugu mugaz gaindi hitz hori ez zaigula inbeste gustatzen edo egokia atxemaiten eta erabiliko genuela mugaldea. Aukera behien eremua. Hala. Beraz hori abia puntu gisa. Proiektu beraz aman komuna eta ere bai aski behitzailea, ejan dizudan bezala, ahnegin eskolan euskararik ez, baina bai hala ere familietan, naiz eta belaunaldi batez galdu den, hala ere helduen belaunaldiak bai erabiltzen duela. Orduan aski fite ere praktika hori ez da haina jotz izan eta naturalki ere gauzatu da. Bigarren galdera Amaia zen hizkuntza tratara hori dan, dispositiboan. Beraz, bai abiatu da murgiltzetik, beraz, aur hezkuntzan erabaki da lehentasun euskarari emaitea, beraz, komunikazio eta irakaskuntza hizkuntza nagusia euskara. Baina egia da, aur hezkuntzako azken urte horretan erabaki dutela, beraz, irakasle taldeak erabaki duela, ahnegia jentzat gaztelaniazko saio baten integratzea, sartzea, eta aldiz luzaidea jentzat frantsesezko saio bat. Hola erabaki da. Eta lehen hezkuntzatik aintzina, egia da hor ere, erabaki dela murgiltze eredutik pixka bat nola egan, edo frantsesaren irakaskuntza aragotzea, eta garrantzia emaitea, eta nik uste, eta hori pixka bat azterturik ere, frantses programek ere pisua hor baitute ipajaldean, frantsesaren irakaskuntzak ere baduela hor ejonka, eta orduan erabaki da lehen hezkuntzatik goiti, beraz LH batetik goiti, frantsesaren irakaskuntza emendatzen joaitea. Eta gaztelaniaren irakaskuntza ahatik 8 edo 9 urterekin hasten dute, eta saio aski mugiztuetan. Beraz, ideia bat ukan dezazuen, astean 27 saio dituzte ikasleak, 15 dituzte, beraz, LH batean, 15 dituzte euskaraz, 8 frantsesez eta 4 gaztelaniaz. Eta LH lautik goiti, 13 euskaraz, 12 frantsesez eta 2 gaztelaniaz. Beraz,
edo ordu parekidetasun bateruntz jotzen dute lehen hezkuntza bukaeran. Hala, hori izan, hori ere, banaketa hori pentsatuz doa, ez da ere finkatua, urtero ikasleen gaitasunak ebaluatzen dira, eta horren arabera ere aldaketak posible izan daitezke. Hori da ere proiektuaren malgutasun aldea. Berazendako jo dugun hizkuntzen trataera integraturuntz edo bateraturuntz, azkenean 3 hizkuntzak hor direlako, presente ditugulako, eta behar ditugulako beraz haien artean uztartu. Eta Katalinaek oso argi ejan duen bezala, azkenean helburua ez da errepikatzea hizkuntza batean bestean egindakoa, zubiak eraiki daitezke, egin daitezke, eta orduan helburua bai dela uztarketa batera heltzea, eta berdin hizkuntzen eta arloen arteko irakaskuntzak. Beraz, hor ere uztarketa hausnartzea eta albezain eraginkoja izaitea. Eta azkenik, eskola proiektua baita, hor ere koherentzia baten eraikitzea, HH batetik, LH bost edo 6 arte, zeren luzaiden 6 arte doa. Hala. Bai. Agian, justu testu ingurua aldatu haitzin, ematen alduzu adibide konkretu bat, ez dakit gela batean egin duzun behaketa batena, edo? Saiatuko naiz. Jada erabaki da pentsatu zen, taldean, irakurketa, idazmena, 3 hizkuntzetan lantzea. Eta hori LH batetik biztan dena hor hezkuntzan ere bai, baina zinez konkretuki LH batetik goiti. Eta egia da frantses programetan irakurketak leku biziki handia du, eta batez ere frantsesez, eta oso garatua da. Mailakatze bat bada, gaitasunak oso argi adieraziak dira. Eta aldi berean, Arnegi Luzaideko testu ingurunean, behar genuen ere pentsatu guk hori 3 hizkuntzetan. Beraz hor, zehaztuko dut gehiago irakurketa mailan. Eta erabaki zen, jakinez eta euskara hizkuntza gardena zenez edo denez, izango zela ikasleen oinahizko edo irakaskuntzarako, irakurketaren irakaskuntzarako oinahia. Eta egia da, irakurketaren irakaskuntza hasten dutela euskaraz, urtahilera arte, beraz irailetik urtahilera arte, eta otsailetik goiti, behin irakurketaren prozesu tekniko hori ongi barneratu eta, beraz, nola egan, grafema eta fonema arteko korrespondentziak ongi barneratu eta, hor hasten dituzte frantseseko soinu, deitzen ditugun soinu konplexuak. Hala, eta egia da, hor hartu gira eta ebaluatu izan dugu, oso egeski edo barneratzen dituztela soinu konplexuak frantsesez, euskaraz teknika barneratua izan baita eta irakurtzen behin baizik ikasten baita, azkenean transferentziak oso argi agertu ziren alde hortatik. Ezakit oso konkretua nahi zen, bestalde behar konkretuago izateko, egia da hizkuntzen trataera bateratu hori ongi adierazia dela tresnen bitartez. Irakasleak tresnak komunak edo 3 hizkuntzetan sortu dituzte. Eta orduan tresna berdinekin, adibidez erabili dute testu generoen ikuspegia oinahitzat hartu dute, eta orduan testu generoen mapa bat sortuz, azkenean, hor saiatu dira, justuki, hizkuntza bakoitzaren tokia ere ongi kokatzen mapa horretan, eta berriz ere lotura iteko Kaitalinekin, ez errepikatzeko hizkuntza batean bestean egiten dena. Hori gehiago irakasleen tresnen inguruan, baina baita ere ikasleen tresnak hizkuntza batetik bestera berdinak erabiltzen dituzte. Beraz, hiztegia, 3 hizkuntzetako hiztegia sortuko dute, eta orduan, egia da, landutakoa hizkuntza batean,
behiz hartua izanen delaik biharamunean beste hizkuntzan, lotura zuzena egin dezakete tresna horren bitartez adibidez. Gero hizkuntza bakoitzak kode bat du, kolore bat, beraz afitxazioan, gelako afitxazioan, euskara berdez, gaztelania gojiz eta frantsesa urdinez, beraz ikusten dira olako korrespondentzia edo jaten zenuen bezala, zubiak eraikitzen dituzte oso fite hizkuntza batetik bestera. Hala, eta gero ikasleen kaierak, euskajiak, denak komunak dira, beraz hizkuntza batetik besterako lotura horiek oso adierazgarri ateratzen dira ere bai. Ustot, banukela besterik, baina... Entzutena, bai. Bale, bueno, ni Donostiako Larrun eskolatik nator. Pixkat kontestuan jartzeko, Larrun eskola 2008ko irailean zabaldu zen. 2 eta 3 urteko ikasleekin. Eta urtez urte, belaunaldi bat igotzen joan da, gaur egun daukagu LH 3 arte, LH 3 barne. Orduan, gure eskolak murgiltze bikoitzarekin funtzionatzen du, euskara eta frantsesarekin. Euskara hizkuntza gutxitu bezala, eta frantsesa beste kide batzuek esan duten bezala, beste erdera hori bezala, ez? Orduan murgiltze bikoitzarekin. Eta hizkuntza bakoitzari denbora erdia eskintzen zaio, da, 150 euskeraz, 150 frantsesez. Referenteka egiten dugulan, hau da, ikasle talde bakoitzak 2 referente ditu, 2 irakasle nagusi, ahaztu zaite esatea, eskolan maila bakoitzeko 2 gela daude. Eta 2 gela horiek partekatzen dute euskal referente bat eta frantsesa referente bat. Eta egiten dugulan egunka, hau da, ni euskal referente bezala, egongo naiz egun oso batez, 9-tatik 4 arte, talde batekin, eta nire kide kasunetan nahia dena, frantsesez egongo da beste taldearekin, 9-tatik 4 arte. Eta horrengo gunean alderantziz egingo dute. Eta horrela egiten dugu dena egun bat. Hizkuntzen trataera bateratua edo integratua hasieratik egon den zerbait da, ez da nik autu bat izan, baizik eta autu bakarra nik uste funtzionatzeko proiektuka egiten dugu lan, saio guztiak, proiektu guztiak noski elkarlanean egiten ditugu, ez daude euskarako irakasleak eta frantseseko irakasleak, baizik eta denok gara talde bera. Ez gara banatzen mintegika, egiten dugu batez ere lan etapaka edo adinka. Orduan, nire bikoteen nahiak frantseseko referenteak eta nik lan egiten dugu elkarlanean. Dena sortzen dugu elkarrekin eta ikaskuntzak eta saioak planteatzen dira hizkuntza batetik bestera ikaskuntzak transferituz guztiz. Hori da, aste batez eduki dezakete saio bat nirekin euskeraz hasten dena, eta behar bada hurrengo saioan horren jarraipena frantsesez egingo dute nahiarekin. Orduan, ikaskuntzak hori transferituz doaz. Hizkuntzen pisua, izan duan bezala, 150 eskentzen zaio, hau aurrezkuntzan. Gero, lehen hezkuntzan aldaketa batzuk egon dira, hasieran erabaki zen 160 eskainiko zitzaiola euskarari, LH baten, batez ere irakurketa idazketa prozesu honetan, Maialenek esan duen bezala, hizkuntza gardena delako euskera, eta azkenean lotura hori egitea idazten denaren eta esaten denaren artekoa, zuzenagoa delako, ez? Berdina da, fonema batzuk kenduta, baina zuzenagoa da. Frantsesean, konplexuagoa da, eta beste maila bat behar zuten. Orduan, hasieran euskararekin hasten ziren, eta 160an, eta frantsesarekin 200an, baina aldatu da. Gero ere, eskola berria da, urtero askoz jota aldaketak daude, esango nuke egunero daudela aldaketak eta moldaketak, orduan gaur egun 50 egitera itzuli gara,
askotan igual frantsesa oreka maila pixka bajoago gelditzen zelako, ez geneken nun jarri fokoa, eta orduan hau da dena proba error bezala. Orduan, bueno, moldatzen goaz urtero. Gero klaustroan irakasle taldean eguneroko galderak, ez? Gure buruari zenbat exigitu behar zaie, ondo goaz, zorrotzegiak gara, malguegiak gara, zer egin behar dugu, zenbat eskatu behar dugu. Orduan, bueno, saiatu gara beti erantzun konkretu batzu bilatzen eta konturatu gara zoritxarrez edo zorionez ez daudela. Ezin dugula zehaztu. 4 urteko mailan jakin behar dute hau eta hau. Azkenean irreala da, erresagoa litzateke horrela, baina ezin da izan. Orduan, bueno, hor sartzen da pixkat irakaslearen magia hori edo intuizio bat noski kontzienteki beti eraman da, eta jakin nori zer eta nola. Orduan, bueno, adibidez, gelan daukagun, hau adibide bat jartzearen honekin lotuta, gelan daukagu nire kasuan Larrun mendiaren irudi bat, beste lankide batek dauka itsaso bat, ez dakit Muskizetik Baionara doana, edo bueno, hor bakoitzaren arteare sartzen da, baina bueno, Larrun mendi bat eta ikasle bakoitzaren iruditxo bat, mendia igotzen doana, bueno, erronka hartzen dituenean, saiatzen denean, ondo egiten duenean, hor esaten dut sartzen dela pixkatere intuizioa eta bakoitzaren magia hori, igual, etxetik euskara dakarren ikasle bati eskatuko zaiona, ez delako irakasleari euskara zuzentzea, baizik eta behar bada jolas garaian kidekin euskara zaritzea. Ikasle heldu berri bati gure eskolara, gure herrialdera, behar bada esaldi edo hitz bat saiatu bada esaten, nahikoa da urrats hori emateko. Orduan, bueno, olako dinamikak ditugu gelan, gero konturatu ginen gela barruan saiatzen garala, edo bueno, lortzen dugula mantentzea hizkuntzen dinamika hori, baina gero jolas garaira atera eta hor galtzen zela. Orduan, bueno, hor ere dinamika berriak jarri ditugu, orain sortu dugu ikasleen euskararen zaindari perfil hori, astero aldatzen duena, 4 ikasle dira euskara zaindariak, gero frantsesera pasa beharko dugu, baina nahiko berria da. Eta, bueno, haien helburua da, kideak motibatzea, euskaraz jolasak dinamizatzea, laguntza behar duenean norbaitek euskaraz zehozera dirasteko jakin dezatela nori eskatu laguntza, lepoko bat eramate. Eta hori ez da azkenean epaiketa bat egitea, baizik eta animatzea, eta, bueno, haiek ere ikasleak erantzukizun hori eduki ezaten ere hizkuntzekin, kasunetan euskararekin, eta etorkizun hurbil batean frantsesarekin baita. Eta, bueno, ez dakiz, pixkat hori da hor egunerokoan eta nola funtzionatzen dugun hizkuntzekin, gero behar bada idea. Bai, agian, gero pentsatzen dut igual gai honek aurrekoak baina... Bai, barkatuz, txaloak, importantea dira. Ez, pentsatzen dut gai honek igual sortuko izkizuela galdera gehiago aurreko baino konkretuago dalako, eta orduan ingo dugu beste itzuli bat azken galderarekin, eta gero gozea baino kuriositatea handiago daukatenek hitzartuko dute. Azken galdera da pixkat bilan bat, ez? Ikustea zer funtzionatu duen, dagoeneko atera dira ideia batzuk, zein diren baldintzak hizkuntzen trataera bateratu bati ekiteko eta eusteko, eta zein diren erronkak edo ze beste ate ireki dizkizuen dinamika hau hasi izanak. Beraz, erran bezala, horren hizkuntzen trataeraren bateratuaren eramaiteko, Saskako ikastolen kasuan, frantseseko eta euskarako irakaslearen elkarlana ezinbestekoa da. Batek ezin du bakarrik hori eraman, frantseseko irakasleak ezin du hori eraman bere bakarrik eta euskarakoak bakarrik ez du posible. Elkarlanean egin behar dute eta horrek batzutan bere mugak ditu bere elkarlanak. Bakotxak giren bezalakoak gira gure mugekin, gure ohiturekin, eta ez da beti egez erakasle behi bat olako dinamika batean sartzea. Beraz, deia hori lehen pauso bat da. Gero oartu nintzenaz, egia da zubi horiek
nahi gabean egiten ginituela azkenean gelan. Edo zein kasutan, adibidez matematiketan konparatzen ginituelarik zenbakiak, kasu maiten ginuen Euskarako esaldi hori, bost bi baino handiagoa da. Horako konparaketa esaldi hori, gero konparaketa lantzen duzularik Euskaran, joitzen zirezte matematiketan berdina da, eta egiten ginuen, baina ez dugu sekulan hartu denborarik formalizatzeko, eta beraz, saskatik etorri zirelarik, eta Ibon etorri zirelarik, eta proiektua zalduz, eta ados, eta gure buruan ere bakizu, argitu ziren, hola, hainbat gauza. Beraz, biziki interesgarria izan zen, eta ohartu ginen ala ere, aurreri, zubi horiek proposatu behar zaizkie, haien baitarik batzuek ez baitituzte eginen. Batzuek eginen dituzte naturalki, baina beste batzuentzat matematikak egonen dira hor, frantsesa egonen da hor, eta euskara egonen da hor, eta gai guztiak ukanen du bere sokoa, baina ez du deus konektatuko, ez du deus lotuko, eta zubi horiek garrantzitsuak dira, bai euskara eta frantsesaren artean, niretzat, nik atsemaiten dut, frantsesan dituzten gaitasun horiek berrerabiltzeko euskararen kasuan, baina zubi horiek ere orokorkiago garrantzitsuak dira ikastean ikaspenetan aintzinatzeko dena elkarrekin loturan emaiteko edo armiarmasare jaldoi baten eraikitzeko. Baina, egia da, hizkuntzan aldetik nik hola ikusten dut euskara irakasle bezala, frantsesez gaitasun gehiago, erosotasun gehiago dituzte, hauzkoan behingotz, ortografia beste gauza bat da. Baina, erabili indar hori, euskararena ere pixka bat goratzeko eta azkartzeko eta sendotzeko. Esplizitatzearen ejola biziki importantea da. Ustian entxatuniz azpimahatzen hori, aldi guziz, zubia eraikitzeko tartean aurreri jaiten ginuela, horretzen zizte, frantsesean landu duzuelarik hauzkoa orkezpeina, zer izaren zauzue baliagarri orain ariketa horren egiteko. Guk ez badiegu hitzekin adierazten, batzuei, ez zaie burutik pasako ere, joa itaseka frantsesean eginduten gauza batetan, erabilgarria izaiten altzaiela, euskarazko egezeta baten aurkezteko, batzuentzat, biziki junda. Beste batzuek eginen dute naturalki, baina denak kondutan harturik esplizitatze, hori biziki importantea da. Bai, erabat ados, hori eta horrek ere zentzua ematen diola denari, azkenean, esplizitazio jen bitartez, hizkuntza batetik besterako pasarte hori. Eta ere bai, nahi nuka azpimahatu, hiru hizkuntzak modu bateratuan landuz, ere bai kontuan hartzen duela ere ikasle bakoitzaren profil soziolinguistikoa. Ziren behar ez dut zehaztu, baina aipatu dira euskara, frantsesa eta gaztelania, baina bai badirela ere etxean arabiera lehen hizkuntza dutenak, portugesa, eta orduan azkenean horiek ez dira eskolatzen edo eskolaratzen hizkuntza horiek, baina hala ere hori jakiteak eta irakasleak hori kontuan hartzen saiatzen dira ere bai, eta orduan hizkuntzaren arteko joko hori bilakatzen da azkenean lehen hizkuntzari ematen zaiola bere oinahi posizio hori, eta laguntzen dituela bigarren eta hirugarren eta batutan laugarren hizkuntzak ere hobeki ulertzen eta barneratzen. Eta hori dena esplizituki egina baita, eta hori orduan elkarlanaren, irakasleen arteko elkarlana baldintza lehena. Eta gure kasuan, mugaldearen kasu horretan, kontuan hartzea ere, zeintzuk diren mugaldeko berezitasunak, eta hortaz ere kontziente izatea, adieraztea, esplizitatzea.
Vale, eta bueno, nik gehituko nuke horla gure eskolan, no? Eleaniztasun honek funtzionatzeko behar diren baldintzak, hainbat puntu zehaztu ditut. Lehenengo noski, kidek esan duten bezala irakasleen arteko elkarlana hori gabe ez daukago ezer, bai gela barruko dinamiketan, bai jolas garaian, eman duan adibidearekin adibidez. Gero gure eskolan sortu genuen hizkuntza batzordea, aurre hezkuntzako eta lehen hezkuntzako irakasle batzuk daude horre lanean. Momentuz hizkuntza batzordea ditzen da, ez dakigu etorkizun batean euskara batzorde bat eta frantses batzorde bat egon barko den, baina momentuz horrela gaude. Eta gure ideia datorren urtean ikasle batzuk ere sartzea batzorde honetan, haiek ere partaide izan daitezen lanketa hauetan. Orduan, hau eskola barruan, gero eskolatik kanpo ere egiten den guztia. Ikasle askorentzako euskara behar bada ezain beste zorionez, baina askorentzako bada eskola eremu bakarra euskara entzungo dutena. Donostian egonda behar bada, autobusean, parkean edo antzerkian entzungo dute zertxoa gehiago, baina batzuek behar bada ez. Eta frantsesa askorentzako, gehiengoarentzako, eskola da eremu bakarra frantsesa entzungo dutena. Orduan bai saiatzen gara, hizkuntza hauek kanpora ateratzen, euskara bada auzora, baina adibidez ikasturtean zer egiten ditugun irteeretan eta saiatzen gara behar bada Ipar Euskal Herriko eskolaren batekin egitea txangoa elkarrekin. Akuariumera joango bagara, behar bada Biarritzeko akuariumera joango gara, eta Hendaiako eskola batekin egin genuen txango bat elkarrekin. Behintzat haiek ere ikus dezaten hizkuntza hauek ez direla gure eskolako bunkerreko hizkuntza batzuk, baizik eta gizartean dauden hizkuntzak, eta jendea bizi dela hizkuntza hauetan, ez dela gure gauza bat. Orduan haiek ere ateratzea hizkuntza hauek bizi diren lekuetara. Beste zerbait gurasoen parte hartzea noski, saiatzen gara, gurasoak ere partaide izan daitezen ikaskuntza honetan, saiatzen gara partekatzen, ez dakit Hendaian egongo bada kulturaren astea, eta antzerki batzuk egongo badira, bai euskaraz, bai frantsesez, partekatzen, haiek ere, gure herrialdean barrena mugitu daitezen, eta hiru hizkuntzak entzun ditzaten modu natural batean. Eta hori pixkat, hori gurasoen parte hartzea, eskola bera, eskolatik auzora atera, eta hori da pixkat, guk ardatz bezala daukaguna honen lanketan. Ados, iruditzen zait egin dugula pixkat itzulia, ez dakit galderarik baduzue bilitzen zaizuen energiarik horretarako. Kaixo, zorionak, hirurei gu ere hemen gatoz gure oso egoera konplexua daukan eskola batetekan eta pista asko jasotzen ari gara. Baina ni galderatxo bat Maialeni mesedez. Esan diguzu, momentu batean erabaki zenutela ama hizkuntza nolabait txertatzea. Ze adinetan eta zergaitik? Lehen hizkuntza adibidez arabiera edo portugesa aipatu ditu dalarik edo? Bai, egia da. Auge hezkuntzan txertatzen dute saio bat bakoitzetik auge hezkuntzako azken urtean, beraz 5 urterekin. Nik jandizuet Arnegia jentzat gaztelania saioa eta Luzaidea jentzat frantses saioa. Gaur egun garatuz joan da, gogoetatu dute eta ez dira gauzak hain simple. Egan nahi dut, Arnegiak ez dute baita ezpada gaztelaniaren beharrik edo alderantziz. Gertatu da ere Luzaiden, familian bikotean bata frantsesa edo ulertzen. Ordan izan da gehiago beharren arabera. Maila oroko jaren edo ikaslearen hizkuntza ibilbidearen arabera ere bai. Baina auto horiek ez dira hain finkoak edo hain trenkatuak azkenean. Egokitzen dira ikaslearen gaitasunetan edo momentuko beharretan ere bai.
Odan horrek eragiten du ere bai irakasleen antolaketan. Azkenean ez dute jan, baina irakasleak hizkuntza erreferenteak dira ere bai. Ez dira irakasle guziak oraino eleaniztunak, ez dira edo hiru eledunak. Gertatzen da batzutan irakaslea bakarrik frantsesduna izaitea eta ez euskaldun edo ez. Orduan hortan ere badugu erronka, ditugu berbaipatu erronkak, baina justuki problematika hori aurreiteko ere irakaslearen gandik ere zenolako gaitasun ere eskatzen zaion hizkuntza mailan. Olako eredu batean edo olako eredu bat sustatu nahi bada, ze eskatzen jogu azkenean irakasle taldeari. Eskerrik asko, oso interesgarria zuen ekipena. Maialenek esan duen bezala, nik galdera bera daukat lagunentzat, suposatzen dut denak, irakasle guztiak hor bai direla eleaniztunak. Baina galdetu nahi nuen, ea eskolako bizitza, ikasleek, suposatzen dut, frantzesko irakaslearekin, frantzesez egiten dutela eta euskerakoekin, euskeraz egiten dutela, pero geuren artean, patiora ateratzen direnean, beste lekuetan bezala hor zer gertatzen da. Zenbateaino mantentzen dira hizkuntza horiek. Hizkuntza nagusia gaztelera da, noski bai. Esango nuke etxetik 70% gaztelera dakarrela etxetik, eta ikasleen artean gelan saiatzen gara ez, eta hala ere gelan ere gaztelera, bueno, ni 3 urteko gelan nago, eta gaztelera nagusi da oraindik. Bai, gu saiatzen garen dinamika hauetan noski, lehenengo da irakaslearekiko tratuan, haien artean, egin dezakete gure aurrean noski antzerki hori beti egin izan duguna edo egin dutena batzuek, baina bueno. Bai, perfila edo bat euskalduna izan daiteke eta bestea gaztelera, baina azkenean umeak dakarren hizkuntza nagusia gaztelera izaten da. Orduan hor ere dago gure erronka, ez bakarrik euskara ikastea edo gai izatea komunikatzeko, baizik eta erabilera hori handitzea edo, ez? Eta hori saiatzen gara jolastorroetan olako dinamikak jartzen, baina hori txarrez erantzuna da hizkuntza nagusiena ikasleen artean gaztelera dela. Eta gaztelaniaren presentziarik ofizialki ez dagoela, ulertu dut. Ez daukatek sartzen da hori gurasoekin eta hori nola konpondu duzute? Ez dugu konpondu. Horren aurrean zein da zuen proposamena, zer egitea pentsatu duzute, zetik kalean ikasten da gaztelania, badakigu, baina badira gaztelaniaren zenbait gauza kalean ikasten ez direla. Ortografia, eta deustez hitz egitea, eta badira gauza, horrekin zer dukaz pentsatu? Azkenengoa ez dut entzun barkatu. Deustez hitz egitea, adibidez, guk ikasi genuen eskolan, baina gaur erderaz gure ikasleak eta gure jenteak, adibidez hori ez dakit beharrezkoa den edo ez, baina ortografia esate baterako. Bai, lehen hezkuntzako lehenengo urtetik aurrera ordu bete daukate frantses. Azkenean kurrikulumak guk Euskal Autonomia Erkidegoko kurrikulumak jarraitu behar dugu. Eredua pixkate desberdina da, B eredu bezala funtzionatzen duelako, baina ez da guztiz horrela, zehatzereko hizkuntza sartzen da, inpartitzeko hizkuntza moduan ere bai. Orduan pixkat egoera desberdina da, baina bai, lehen hezkuntzako lehenengo urtean ordu bete daukate gaztelera, eta esango nuke orain LH irur arte horrela dela, ordu bete astean. Hori erabaki bat da, derrigorrezkoa da, baina uste dut antolatu daitekela ere gure moduan nola bideratu edo urteka nola banatu, eta momentuz ordu bete daukate astean, uste dut etorkizunean gehiago izan beharko dela, eta horbait sartuko dela gazteleraren beste, ez bakarrik erabilera baizik eta zuzentasuna, eta egoki hitz egin behar izatean, hori derrigortuta gaude, gainera. Baina momentuz, astean urtu bete badaukate. Uste dut, derrigortuak, baina nahi dut horre erabaki didaktiko bat
pentsatu beharrekoa da, zetik nik uste dut denbora asko galtzen dira espainolaren gauza asko ikasia daudenak erakusten. Eta hain denbora gutxi euki ezkero, hor ondo pentsatu behar da zer erakutsi, zetik edo zer gauza gaztelania hirugarren hizkuntza erakusteko tratamentu hori, ez dut uste inun dagoenik hor. Así que asmatu berreko zerbait okazute. Bai, dena dago asmatzeko hori guztiz. Bai, ditugu bi hizkuntza gutxitu esan dezakegu gure kontestuan, Donostiara ekarrita, eta gero gaztelera egoki bat ikasteko behar hori. Orduan, azkenean, bai, da denbora nola kudeatu eta bilatu, ez daukagula formula magiko bat, baina bueno, pixkat esperimentatu. Uste dut hortan utziko dugula, mil esker denoi, etortzagatik eta irauteagatik. Eta Magi hitz hartu nahi zu? Mil esker izlari guziei, zuei, parte hartu duzuen guziei, bereziki xutik egon direnei. Apreziatzen dugu eta ondokoetan hobetuko gira, helburua da beti hobetzen joatea. Eta ondoko aipatuz, ondoko uztailaren 3an eginen da Baionan, aipatzen nuen bezala, eta horren helburu nagusia izan da erakasleen prestakuntza, gai horien inguruan. Beraz, denak gomitzizte formakuntza hortara, zuek, zuen lankideak eta bakta. Gela handiagoa izanen da ere. Eta horra, beti zaila da ondorioak egitea olako egunetan hain aberatsak izan dira eta hain nera intzin hitz egin dutenek gehiago bazakiten nik baino, beraz ez naiz luzatuko ondorioetan, ez naiz ausartuko horretan, baina berriz ere mil esker eta mil esker zuei, mil esker berriz ere partaideei eta mil esker izlariei eta mil esker naiz, eta orain jateko denbora da eta hori da denentzat momentu goxoena, beraz koktela justu ondoan pasten da eta lastak arte.